Global Innovation Day. Adi egon, une berezia baita. Berrituz aurrera egiteko eguna. Ongi etorri berrikuntzaren eszenatokira. Hoy con Dani Álvarez conoceremos 5 innovadores casos prácticos y nos pondremos al día de las últimas tendencias con invitados muy especiales. Prepárense porque comienza Global Innovation Day. Egunon musikenera etorri zareten guztioi eta eskerrik asko interneteko jarraitzaile guztioi. Hemen hasten da gure Global Innovation Day. Hau da, berrikuntzarako urteko egunik garrantzitsuena Euskadin. Beraz, innobazken izenean, ongi etorri. Gainera, badakizue egun hilabete gogorrak direla. COVID-19 dela eta krisialdian gaude. Beste krisi batean. Izan ere ez dugu tunelaren amaieran argirik ikusten. Batzutan pentsatzen dugu ez dagoela atera biderik. Horregatik, esaten dute krisietan, esaten digute krisietan berrikuntza beharrezkoa dela. Beraz, gaur saiatuko gara ematen itxaropena, ideia onak eta argiak krisi hau gainditzeko. Gogorazi nahiko nizueke jaurnaldi hau internet bidez jarraitzea posiblea dela. Innobazkeko webgunean, eitb.eusen edo Tulankide webgunean. Hemen musikenen segurtasun neurriak direla eta gutxi gara, baina giro ona sortuko da gure artean. En esta jornada de Global Innovation Day vamos a tratar de proyectar un mensaje de esperanza. Sabemos que en este país son muchas las empresas, las organizaciones, los grupos humanos que son referentes de transformación, que son capaces de adaptarse y de cambiar, y que lo hacen además apoyándose en otras organizaciones del entorno público o privado. En definitiva, colaborar para innovar. Lo vamos a hacer desde este auditorio de Musikene, hoy tristemente casi vacío debido a la situación sanitaria que atravesamos. Pero lo vamos a hacer con muchos invitados que pasarán por este escenario, mejor dicho, por este plató de televisión que hemos preparado para vosotras y vosotros. De hecho, vais a poder escuchar, conocer, ver y oír 5 casos prácticos de soluciones exitosas de innovación frente a situaciones de crisis. Y vais a escuchar también a representantes institucionales, locales y europeos que seguramente van a reafirmar la necesidad de saber repensarse, de innovar, de fomentar la ciencia y el conocimiento. Estoy seguro que durante las 2 próximas horas vamos a recargar las baterías renovando la confianza en un país que, no lo olvidemos, es especialista en superar situaciones de crisis. Euskadi podría darle una masterclass a cualquiera de sus vecinos sobre cómo superar situaciones complicadas. Y lo vamos a hacer en este escenario de Musikene que hemos repensado también para esta situación sanitaria, con distancia entre nosotros. Vamos a tener música en directo durante toda la mañana, con un repertorio de temazos, atención, espectacular. Hemos empezado con Rage Against the Machine, así que se pueden imaginar qué es lo que va a venir después. Eso sí, los músicos con mascarilla, sentados, en definitiva, un momento distinto, adaptado también, innovado al momento que estamos atravesando. De momento no me enrollo más, no descarten que no lo vaya a hacer a lo largo del programa, pero por el momento no me enrollo más. Solo recordarles que con este Global Innovation Day empieza también la Semana de la Ciencia, la Innovación y la Tecnología en Euskadi. Así que voy a ir llamando ya a nuestros primeros invitados, y el primero de ellos es el presidente de esta iniciativa, este motor a favor de la innovación público-privado, que es Innobazke. Su presidente desde el año 2017, Manuel Salaverría.
Señor Salaverría, cuando quiera. Nuestro primer invitado de esta mañana, el presidente de Innobasque, Manuel Salaverría. Egunon. Egunon. Decía que Global Innovation Day inaugura esta Semana de la Ciencia, la Tecnología y la Innovación. Un día especial, ¿no? Un día especial, yo creo que tanto en la forma como en el fondo, ¿no? En la forma yo creo que está claro. Pues un auditorio de estas características, pues con muy pocas personas asistiendo, todos con mascarilla. Tú y yo creo que somos los únicos que vamos a aparecer sin mascarilla esta mañana, pero luego nos la tenemos que poner, lógicamente. Con una asistencia, bueno, gracias a las tecnologías, pues telemática y virtual, con esa sensación de que eso nos acerca, pero a la vez nos aleja y que echamos mucho de menos el poder estar más cerca, el podernos... Se echa de menos un poco más de calor y de aplausos, ¿no? Un poco más de calor, eso es, ¿no? O sea que yo creo que sí, efectivamente, pues muy afectado el acto en la forma. Pero yo creo que también es un acto muy afectado en el fondo, ¿no? Yo creo que uno de los mensajes que hoy recalcaremos será el que en este momento, bueno, pues Euskadi se está jugando su futuro, que estamos viviendo, evidentemente, un momento tremendo, con unas empresas que, lógicamente, están centradas en su día a día, en el rabioso día a día que les está tocando vivir, y que quizás, bueno, pues a veces a esas empresas hablarles de innovación pues puede sonar un poco a música celestial. Estamos, ¿no? en medio de una pandemia que nos obliga a estar confinados, a quedarnos quietos, a salvar el momento, ¿no? ¿Hay alguna otra alternativa? Bueno, es lo que vamos a intentar poner de manifiesto a lo largo de esta mañana, ¿no? Yo creo que, bueno, la innovación se ha demostrado como el tractor fundamental para poder salir de la crisis. Y eso lo tenemos que poner de manifiesto, repito, a pesar de que puede ser un discurso en el que en este momento las empresas estén centradas donde tienen que estar centradas. Pero nosotros, como Innobasque y hoy día como sociedad, tenemos que insistir en ello, ¿no? Y de ahí, bueno, pues este evento, un evento en el que además contaremos con Román Arjona y con un colaborador suyo. Él es el economista jefe de la Dirección General de Ciencia e Innovación de la Comisión Europea y que, bueno, nos dará un poco su perspectiva desde el punto de vista europeo de cuál es la situación de esa Europa innovadora hacia la cual tenemos que ir. Luego veremos casos prácticos de empresas nuestras que han trabajado en la innovación en el tiempo de crisis y que realmente están planteándose la innovación berrikuntza traktore gisa krisitik ateratzeko beste egoera batean. Eta gainera aurrerapen bat aurkeztu ahal izateko ikusteko ze berrikuntza egiten dugun Innobasken eta elkarrizketa mahai gisa ikusiko ditugu dokumentu horren elementu nagusiak. Berrikuntzaren txosten horretakoak. Eta gero dakizun bezala, lehendakariak itxiko du ekitaldia, Zientzia eta Teknologiako Euskal Kontseilua hemen dago ere bai, eta lehendakariaren ikuspegitik eta Euskal Kontseiluak erakusten du ze bultzada eman nahi dioten berrikuntzari beti ere hain une larri hauetan. Bueno, irripartxo bat jarriko diogu, ze esan beharra dago, ezin dugula leku hobe hago batean egon, Donostian gaude, musikeneko auditorioan gaude, musika goi mailako musika erakundea, arkitektura sariak ere jasoituena, aireztapen sistema bikaina du, eta lana segurua da, kultura segurua da, eta musika segurua da. Es la innovación, por tanto, clave precisamente porque nos estamos enfrentando a algo desconocido, señor Salaverría. Bueno, yo creo que
ezaguna egiten ari garelako? Es difícil ya zaila da. no salirse del tópico, zaila da topikotik ez ateratzea, baina que ha sido imprevista, krisia ustekabekoa izan da, bizkorra gainera iritsi da sakona, gainera eskaintza eta eskariaren krisia ere izaten ari da, eta beraz, krisi soziala da, zalantzarik gabe, krisi ekonomikoa, eta nik ere esango nuke krisi animikoa ere batela. Aurreko krisia gainditzen ari ginen, ematen zuen azkunde bide batean geundela, eta batean pasatu gara egoera batean, non gure barne produktu gordinak 10% edo gehiago jetxiko den, eta geunden pandemia bete-betean, eta orain bigarren olatu honetan gaude. Beraz uste dut animikoki pertsonak eta gizartea oroar sufritzen ari dela. Hain zuzen ere horretan sakondu nahi nuen, epe laburrean. Nola esaten zaio norbaiti egin plan A bat bosturtera ez barkatu? Saiatzen ari desbiara izisten. Aleginduko gara horren garantzia transmititzen. Las empresas innovadoras van a ser empresas están siendo empresas que ya de antes estaban pensando en el largo plazo, ya de antes tenían una mentalidad estratégica del negocio. Negozioaren ikuspegi estrategikoa zuten, eta hain zuzen ere prest daude aurre egiteko egoerari, baina ez bakarrik horretarako, baizik eta planteatu alizateko ze aukera dauden krisi honetan. Aurreko krisiak aztertzen balin baditugu, krisi guztiek sortu dituzte aukerak, beraz, egoera honetan, pentsa moldeak hautsi behar ditugu, eta sortzen ari diren aukera horietara igo edo horiek egiten saiatu, eta hori egin ez dutenak enpresak bere status quoari lotuta jarretuko dute, beti egin duten bezala, baina honek frogatzen du arriskuan jarriko dutela epertainan epe luzean beren jasangarritasuna. Beraz, zure ustez Euskadin enpresa berritzailearen profila aldatu egingo da, nik uste dut profila aldatzen ari dela, eta aldaketa evolutibo oso bizkorra da, baina profila aldatzen ari da. Eta gu herrialde gisa hasi gara produktuarekin berritzen zuen enpresen ingurune batean. Hau da, industria arloko enpresak ziren batik bat horrela berritzen zutenak. Baina duela urte batzuk ona, insistitzen ari gara, berrikuntza ez dela bakarri produktua eta zerbitzua berritzea eta teknologia berritzea, baita ere, berrikuntza teknologiko bat ere badagoela eta aurrera egin behar dugula. Hau da, marketing aurreratu bat egin, zure estrategiak aldatzen jakin, baita ere organizazioak, antolakuntzak hobetu, pertsonak aldatu, baina nik uste dut krisiak ere erakutsi digula, enpresa berritzaileak 4 palanka estrategiko izango dituela bere berrikuntzan. Palanka horiek jadanik aurretik zetozen, baina krisia modu esponentzialean aurreratzen ari da. Lehenengo digitalizazioa. Bigarrena, ingurumen jasangarritasunaren konpromisoa izango dutenak, konpromiso soziala ere izango dutenak, baita ere konpromiso sozialak ze garrantzia duen enpresentzat gure gizartean, eta laugarren elementua da enpresa kolaboratiboak izatea. Hau da, mundua aldatzen ari da, merkaturako sarbidea komplejizatzen ari da, produktua komplikatzen ari dira, eta kolaboratu egin behar dugu merkatua egiteko modu berri horretara. Eta zein izango da Innobasken papera honetan guztian? Ara, Innobaskek bi ezaugarri ditu. Lehenengoa, kolaborazio publiko-pribatuaren gune bada. Innobask elkarte bada, ia 1000 enpresa bazkide ditu, non trukatu egiten diren ezaguntza, esperientzia, ikuspegiak, errealitateak, eta alderdi publiko bat ere badu. Eta bigarren elementua da,
Berrikuntzaren Euskal Agentzia gisa badu analisia egiteko gaitasuna, diagnostikoa egiteko gaitasuna, jakiteko Euskadin zein den egoera. Eta horrela, behatoki bat izateko, ikuspegi bat izateko egoeraren inguruan, eta baita ere jakiteko munduan ondik doan, eta ze joera dituen, eta norantz joan behar dugun. Beraz, ezaugarri horiek kontutan hartuta, lankidetza publiko-pribatua, eta gero analisirako eta diagnostikorako gaitasun hori, horren guztiarekin, Innobas espazio ezin hobea da, denon artean, kolaborazio espazioak sortzeko, non eztabaidatu egingo dugun, diseinatu egingo dugun, eta elkarrekin lan egingo dugun, denok elkarrekin berrikuntza bultzatzeko Euskadin. Gaurko Global Innovation Day lagungarria izatea. Manuel Salaberria, eskerrik asko zure hitzengatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Jarraituko dugu musikenen, zenatoki honetan ezin da musika falta. Ya les decía que va a haber música en directo para tratar de ponerle algo de marcha, que empiecen con marcha pixkate, ritmo pixkate izateko astelen honetan. Esaten dutenez, Beethovenek esaldi hau esan zuen. Segi ezazue tinko, ez bakarrik zuen artean, baizik eta arte horren zentzur sakona ulertzeko. Esfortzu horrek, ahalegin horrek merezi du. Izan ere, arteak eta zientziak bakarrik eraman ditzake pertsonak gora, jainkoen parera. Gu ez gara horren gora joango, hemen geldituko gara, lurrean. Izan ere, garai zail hauetan, errealismo asko behar dugu. Innobaskeren bizkarrezurra entzun duzuen bezala, espazio publiko eta pribatuaren arteko lankidetza da. Eta orain, entzuten gaituzten askok, zuetako askok, Innobaskeren web bitartearen bitartez, eitb.eus edo du lankideren web horriaren bitartez entzuten gaituzuen atako batzuk, itxaropena duzue, izan ere, krisi honetarako irtenbide bat izan litezkeen horren zain zaudetelako. Entzun dugun Europako funtsen zain zaudetelako. Egiten ari gara, Europako erezergia derizuten duzuela. Nuestro siguiente invitado sabe algo de... Tira, gure hurrengo gonbidatuak badaki zerbait honetaz. Batez ere, berrikuntzari buruz. Bera, Europako batzordeko berrikuntza zientziako zuzendaritza nagusiko ekonomilari burua da. Roman Arjona dugu. Bruselatik hitz egingo digu eta aipatuko dizkugu ikerkuntzak, berrikuntzak eta zientziak zer nolako emaitzak ekarri dituen eta Euskadi bezalako Europako eskualdek zer nolako ekarpena egiten dioten horri. Eta bere departamentuko ekonomilari nagusi den Julien Revesterkin batera hitz egingo digu. Buenos días, es un placer estar aquí en el Global Innovation Day. Egunon, plazerra da niretzat gaur hemen egotea, Global Innovation Day jardunaldi honetan. Leire Bilbao Andreari, Innobaskeko zuzendariari eta Laitz Landaluzeri eskerrik asko, gonbidapen honengatik, zuekin egotera gonbidatu gaituztelako. Ni Roman Arjona naiz, ni naiz hain zuzen ere Europako batzordeko zientzia berrikuntzarako zuzendaritza nagusiko ekonomilari burua naiz. Eta Juliana Gabe dut hemen nirekin, bera da ekonomilari nagusi gure sailean, eta zientzia, teknologia eta berrikuntzak Europa mailan izan duen ekarpena eta aurrerapenari buruzko itxosten bat atera dugu. Bi zati ditu txosten honek, bi alderdi nagusi, alde batetik gu geuk egin dugun txostena da eta gakoak eskaintzen ditugu berrikuntza eta garapeneko politikaren gako batzuk azaltzen ditugu. Baliabideak, gaitasun zientifiko-teknikoak, giza baliabideak eta nola ez, emaitzak ere aztertzen ditugu zientzia, teknologia eta berrikuntzaren alorrean. Eta txostenaren bigarren zatian zer egiten dugu? Tira, joint venture bat jarri dugu martxan, Elgako nazioarteko adituekin eta Wharton University, London School of Economics eta beste hainbat erakundetako adituekin batera jardun dugu lanean Europako batzordeko adituekin ere bai. Aditu horiek zer esan digute? Tira, hainbat gai
pilpilan dauden gaietan sartu gaituzte, gure erabat, jasangarritasuna, digitalizazioa, eta haserrearen geografia eta berrikuntza eta garapenaren geografia ere azaldu digute, esan digute zergatik diren garrantzitsuak gai hauek eta zer nolako erantzuna behar duten politika publikoetatik eta berrikuntzaren eta ikerkuntza eta garapenaren politiken alorretik. Txostena ezin dugu perspektiban jarri koronavirusa aipatu gabe, nola ez? Izan ere, Europako oinarriak goitik bera astindu dizkigu, gure osasun sistema kinkalarrean jarri ditu, eta gure ongizate sistema, gure bizimodua ere erabat arriskuan jarri du. Eta nola ez? Aurrez aurre genituen, lehenik ere Europan genituen erronkak hortxe jarri dizkigu, klima aldaketa, digitalizazioa, eta biztanleriaren zahartze prozesua. Hori nola gertatu da? Tira, izugarrizko disrupzioa, inoiz ikusi gabekoa gertatu zaigu eta polarizazio sozioekonomiko bat ere ikusten ari gara. Nola ez, hor, populismoak, baita muturrekoenak ere, hor, nola baiteko espazioa lortu dute garai honetan. Txostene horretan, hau guztia testuinguru batean kokatu dugu eta erakutsi dugu zientziak, teknologiak eta berrikuntzak aldaketarako bektore izan daitezkela Europan. Europan beharrezkoa den aldaketa horretarako. Europan erantzun koordinatu bat behar dugu Europar batasunaren mailan osasun larrialdi horretarako diagnostikoak, tratamenduak eta txertoak lortzeko epe laburrean, epe ertainean eta epe luzean. Hau da, erantzun bat beharko dugu Europar batasuneko beharretarako alor horretan guztietan. Baina hiru arrazoi nagusi daude horretarako. Lehenengoa da, zientzia, teknologia eta berrikuntza funtsezko elementu direla. Zertarako? Europako itun berdera iritsi alizateko, karbono baxuko ekonomia batera iristeko, eta isurpen baxueko hiriak edukitzeko, jasangarri irizpideak lortzeko, garapen iraunkorreko helburuak bete alizateko. Bigarren arrazoia, eta iruditzen zait oso garrantzitsua dela, ezin dugula ahaztu, zientzia, berrikuntza eta teknologia resilientziarako motore dira Europan. Ikerkuntzari burutzari gara, nola ez, osasunaren sailan, baina alor digitalean ere bai, gai sozioekonomioetan, klima aldaketan, zientzia eta berrikuntza gizartearen mesedetara lan egin behar dute erresilientziaren alde eta krisiena aurrean hobeto prestatuta egon alizateko. Gainera, ikerketa eta garapena eta berrikuntzak lehiakortasuna ekartzen dute. Hainbat eztabaida entzuten ditugu teknologiaren sobirautasunaren inguruan, adimen artifiziala, 5G bezalako teknologiak hain zuzen ere iraultza bat direlako mundu mailan eta Europan gure gizartean negozioak egiteko eta bizitzeko moduan. Eta hor badugu elementu nagusi bat, epe luzeko aurrekontua Europar batasunean. Hori adostu egun zen, aurtengo uztailaren 21 eta bi atal nagusi ditu, bi zutabe nagusi. Alde batetik, Europar batasuneko belaunaldi berria dugu. Hor, 100 milioi euro bideratzen ditu bere aurrekontuan, hainbat kontu sustatzeko. Eta horrekin batera, Europar batasuneko aurrekontu osoa berria, 2022-tik 2027 bitartekoa 1,8 bilioi euro izango lirateke, bideratzen direnak transizio berdea, transizio ekologikoa eta digitala bultzatzeko Europan. Hortik 88 milioi euro Europa horizontera bideratzen dira, hau da, Europa mailako berdintasuna bultzatzeko programa, eta beste 5.000 milioi Europar batasuneko belaunaldi berdiaren programa hori finantzatzeko. Hortik aparte badugu beste berreskuratze eta resilentziarako lanabes bat, Recovery and Resilience Facility du izena, 672 milioi euroko programa bat da. Nola, banatzen da, 140 gutxi gora bera, nora bideratuko da? Europako itun berdeko adostasunak betetzeko, eta gainerakoa transizio digitalerako. Atal ez atal, zer dago mekanismo horren barruan? Hor, ikusten ditugu energia berriztagarria, efizientzia energetikoa, garraio jasangarria, banda zabala, datuen lainoa,
hor benetan atal horietan ikerketa eta garapena oso alderdi garrantzitsuak dira, eta hor Euskadi eta Espainia ongi posizionatuta daude. Eta txostenera bueltatuko gara. Esan nahi nizuen, txostenean aipatu nahi duguna da, Europak oso ongi aprobetxatu ditzakela aukera horiek, transizio berde eta digitala bideratzeko, eta Europar mailako funtsa gainera daudelako erabilgarri horretarako. Adibidez, hor, Europan mundu mailako kuotaren 20% dugu klima aldaketaren eta bioekonomiaren inguruko argitalpenen gehien aipatzen diren lan horietan. Bestalde, bioekonomia, klima aldaketa, horiek dira alor garrantzitsuenetako batzuk ikuspegi teknologiko eta espezializazio zientifikoaren ikuspegitik. Eta hor, Europa ongi posizionatua dago, Estatu Batuak eta Txina ondotik dago. Adibidez, esaten duguna da, Europa lider izan daitekela, berrikuntzan eta garapenean, badituelako benetan indargune batzuk, eta izugarrizko potentzia duelako alderdi zientifiko horietan. 11 gomendio eman ditugu, ez naiz hartuko xehetasunetan, 3 bloke nagusi dira. Lehena, hauxe da. Zientzia berrikuntza benetan lagungarri izan daitezke espazio bidezko eta seguru baterako, gizartearentzako lagungarri izan daitezke. Eta benetan horri esker aurre egin diezaiekegu Europak dituen berdintasuna ezaren arazoei eta arrakalei, digitalizazioan eta kualifikazioen alorrean lurralde eta lurralde ditugun desberdintasunei. Bigarrenik, berrikuntza eta garapena oso garrantzitsuak dira Europak bideratu ahal izan dezan berrikuntza disruptiboen alorrean izan ere geroz eta garrantzitsuagoak dira, eta horretarako mobilizatu behar dira argi esateko hainbat eta hainbat politika publiko, era guztietakoak, ez bakarrik berrikuntza eta garapeneko politikak, baizik eta mobilizatu behar dira beste politika industrialak, hezkuntza politikak, skills politikak, politika digitalak, guztiek tinko bultzatu behar dute Europaren aurrerapena, Europak berrikuntza eta garapenaren alorrean egin behar duen bidea. Azkenik, ikerkuntza eta garapenarek gizartean duen inpaktua izugarria da, horretarako araudiaren esparruak ikusmen hori izan behar du, etorkizunera begira egon behar du, ezin dugu bestela aurrera egin, ezin dugu berrikuntza disruptiborik egin, eta inbertsiorik egin merkatuan inpaktua eduki gabe. Hori nola ez, aurrera egin behar da, orekak bilatu behar dira, nola ez? Hau da, berrikuntza disruptiboak bultzatu behar dira, baina aldi berean ere saiatu behar dugu errespetatzen puntu batzuk, adibidez, beste elementu batzuk, adibidez, etika kontuan hartu behar dugu, edo araudi esparru orekatu bat kontuan hartu behar dugu, nola ez? Bestalde, SRIP txostenean zer aipatzen dugu, tira, norantz joan behar dugun politika publikoaren ikuspegitik berrikuntzarako. Hor, Madeleine Albright literalki aipatu dugu, ark izan zuen 21. mendeko politikoek 21. mendeko erronkak ulertzen dituztela, kontuan hartzen dituztela, eta batzutan 19. mendeko irtenbidea proposatzen dituztela. Eta hor, iruditzen zait txip aldatu behar dugula. Nahitaezkoa da. Ikerketa eta garapeneko politikak egiterakoan ADN desberdin bat erabili behar dugu. Elkarrekin sortzeko sistemak jarri behar ditugu, ezagutza edatzeko sistemak behar ditugu, eskualdeen artean, herrialdeen artean, enpresen artean, adibidez enpresak egon daitezke produktibitatearen alorrean liderrak direnak eta atzean daudenak, hor truke bat behar dugu. Etorkizunera begira dauden erakundeak, organizazioa behar ditugu, adibidez gure Europa horizonteko programetan dauden misioetan parte hartzen dutenak erakunde horiek adibidez garrantzitsuak izango dira. Eta hor beste hainbat politika beharko dira, ez bakarrik ikerkuntza eta garapenaren ikuspegitik, baizik eta beste politika batzuk ere hor sartu beharko dira ikerkuntza eta garapenaren taktika bultzatzeko. Txostenean beste gai batzuk ere aipatzen dira, pilpilean daudenak, adibidez produktibitatea. Guk uste dugu berrikuntza eta ikerketa eta garapena funtsezkoak direla produktibitatea hobetzeko. Produktibitatea aldi berean baldintza bat da, bete egin behar da, ekonomiako baliabideak ahalik eta modu eraginkorrean erabili ahal izateko. Eta txosten horretan aipatu dugu gainera,
Europar Batasuneko produkzioak ezkundearen eneko 75 2015-2016 bitartean berrikuntzari esker lortu dugula, bere zentzu zabalenean. Eta zer gehiago ikusi dugu? Izugarrizko aurrerapen teknologikoak egin arren, adibidez adimen artifiziala lortu dugu, baina produktibitatearen hazkundea estankatuta dago, geldi dago. Zergatik? Behar bada hor ikusi dugu badagoela metaketa bat, produktibitatearen metaketa bat gertatzen da lider diren enpresen 5% horretan. Eta gainerako enpresen 95% hori hor atzetik doaz, baina ez dute iristeko aukera berau da. Berrikuntza disruptibora iristeko aukerarik ez duten enpresak dira. Beraz, hor, ahalegin bat egin behar dugu, edatzeko berrikuntza hori Europan iruditzen zaigu, berrikuntza edatzen ez dela edatzen behar den bezala. Eta iruditzen zaigu hor, nola ez, konplexua delako gertatzen dela, berrikuntza edatzea konplexua da. Azken 10 urteetan gauzak erabat aldatu dira, ezin dugu pentsatu, merkatuan jartzen den berrikuntza bat teknologia bakarrean oinarrituko dela. Nola ez, teknologia multzo bat beharko du berrikuntza horrek, Berrikuntza bat iristen denean, agertzen da berrikuntza hori hainbat teknologia nahastuta eta gurutzatuta lortzen diren kontuak izaten dira. Adimen artifizialari dagokionez, gure txostenean esaten duguna da, adimen artifiziala erabiltzen duten enpresen kuota 20% ingurukoa da Europan, eta Estatu Batuetan adibidez 22% da, eta Txinak adibidez 23% dauka. Horrek eztabaida bat sortzen du. Europar Batasunak teknologiaren alorrean duen subirautzaren gainean iruditzen zaigu hor lan handia egin behar duela, ezagutza global horretan lider izateko. Edo adibidez teknologiarekiko konfiantza eraiki behar duela, etika jarri behar duela erdigunean, eta pertsona, Europan, adimen artifizialari buruzari garenean. Eta gainera iruditzen zaigu berrikuntza hori, adibidez big data eta adimen artifiziala bezalako teknologia berriekin bateragarria izan behar dela. Beste adibide bat, arrisku kapitala. Hemen ikusten dugu Europar Batasunak ideiak badituela, talentua baduela, baina berrikuntzarako esparruak ez du funtzionatzen. Iruditzen zaigu hazkunde gehiago behar dela. Laguntza gehiago hazkunderako, scale up erako, berritzaileak diren enpresa txikitartainentzako. Izugarrizko arrakala dugu Estatu Batuekin alderatuta. Estatu Batuetan finantzaketa eta arrisku kapitalak 8 aldiz handiagoak dira, unikornioak ere 8 aldiz gehiago dira han. Merkatu bakarra iruditzen zaigu garrantzitsua dela eta berrikuntzarako ekosistemak sortzen laguntzea funtsezkoa izango dela arrakala hori murrizten laguntzeko Europa eta Estatu Batuen artean dagoen arrakala hori pixkanaka desagerrarazteko. Tira, nire azken oharra hauxe da. Txostenetik haratago joan ez, gaur egun non gauden ikusi nahiko nuke, ikuspegi politikoa, transizio berde eta digitala bultzatzera bideratua dagoera bat, Europar Batasuneko aurrekontua 2021-2027ko epeluzeko aurrekontuak aukera handiak irekitzen dizkigu, oso garrantzitsuak dira gainera Espainiarako eta Euskadirako zehazki. Iruditzen zait Espainiaren kasuan kontuan hartu behar dugu zientziaren legetik, 85. urtetik, sistema, berrikuntza eta garapeneko sistema oso asko garatu dela, baina Espainiak dituen emaitzak 2020ko txostenei dagokienez Champions Leagueen ari dela jokatzen, eta iruditzen zait adibidez Barcelona Supercomputing Center bezalako elementuak ditu, oso ondo konektatuta daudenak Europako beste sare batzuekin, eta hor inbertsio gehiago behar dira, erreformak behar dira, adibidez hobeto konektatzeko zientzia eta industria. Eta hor iruditzen zait gaur egun une on bat bizi dugula Espainiako ikerketa eta garapeneko sarearentzako. Euskadin gauza bera, gure txostenaren arabera Euskadi geroz eta berritzaileagoa da, eta ia 10% gehitu du gure adierazlean azken urteetan beren maila 2008-2018 Euskal enpresek beren emaitzak hobetu dituzte Europar Batasuneko batez bestetik gora. Iruditzen zait hor Euskadik badituela
dimensio batzuk oso garrantzitsuak direnak, bere ikerketa garapeneko sisteman, adibidez, nazioarteko elementua hor ondo sartuta dute, teknologia erdi eta altuko esportazioak ere bai, bigarren eta hirugarren mailako hezkuntza sistema maila honekoa dute, eta nola ez, beste hainbat elementu ere bai, kolaborazio publiko-pribatua oso altua, garrantzitsua, adibidez, guri Bruselan deitzen ditugun Research Technology Organizations direlako erakundeak dituzte, adibidez Teknalia, Ikalau, eta beste hainbat ere bai. Guk aurkeztu dugun txostena, iruditzen zait lagungarri izango zaizuela, erreferentzia izango da zuentzat, eta evidentzia empiriko bat da ikerketa eta garapeneko politika publikoetarako, eta bestalde ikertzeko ere bai, eta erabili izateko erreferentzia horiek, adibidez, ikerketa garapeneko politiki buruz hitz egiteko eta Europako berrikuntzaren alorrari buruz hitz egiteko, besterik gabe. Eskerrik asko gaur gurekin egomen egoteagatik, eta hitza emango diot Julian Jaderi, nire lankideari, gure ekonomilari burua da bera, gure taldean, eta aurkeztuko dizkizue hainbat alderdi txosten honetakoak. Thank you, Roman. I will, for my presentation, focus on two different aspects and dimensions that I believe are very important for this event. The first dimension relates to the inclusiveness aspect of the research and innovation landscape. There are several divides, and I would like to highlight to you the different divides that we believe are the most significant one today. And then the second aspect will be about this idea that Europe is a research and innovation powerhouse. We have a strong science base, but maybe we can do more, and maybe we could translate it better in terms of economic and innovation output. On the first point, what divides do we observe in Europe regarding research and innovation activities? Basically, we can see that there are concentrations happening in terms of companies, in terms of regions, in terms of countries. The regional aspect is very relevant today, I believe. What we can see is that in Europe, you have about 10% of the regions that account for half of the R&D investments in Europe. So we have a high concentration, we have agglomeration effects, and there is no upward convergence. So we can really observe that there are several low-performing regions that are just barely improving their innovation performance. And this is really slowing down the convergence process related to research and innovation. Besides this, we have strong disparities regarding several indicators. For example, access for scientists to high-quality resources, or even indicators not directly related to research and innovation, like framework conditions and quality of institutions, for example, are quite different between the different regions in Europe. So all this suggests that there is a need to boost the regional potential of innovation systems in Europe. We should do more at the regional level. There is room to improve the regional system of systems of innovation. There is room for more place-based policies. And overall, there is room for a higher and stronger role of homegrown innovations in the growth models of regions. So this is for the regional aspect, but you can also look at the country level. And what we can see is that at the country level, we know that quite well. We have these member states in the northwestern part of Europe that are continuing to have a very strong research and innovation performance. And there is still a gap when we compare that to the regions that are more in the central or European countries, or we have also a strong difference with respect to the southern countries. We have also a strong divide when we look at the company level, and Roman already highlighted this idea. When you look at the top productive companies in Europe, we observe a very strong gap with respect to the bottom of the productivity distribution. And this gap is growing over time. We have a widening gap in terms of productivity
between the top and the bottom of the companies in terms of productivity. So this, as Roman already highlighted, might be related to issues of technology diffusions from the frontier firms to the laggard companies. And then we have the dimension that relates directly to people. And this is also a very important aspect of the RNI performance today. What we know is that all these new technologies, all these new technological revolutions related, for example, to artificial intelligence, automation, robotization, are bringing a lot of concerns when it comes to, for example, job displacement or risks of job displacement on the labor market, or maybe potential decrease in terms of labor share of income. And this is creating some concerns. We observe over the 20 past years a decrease in the share of medium-skilled jobs. So the labor market seems to be polarizing as well. What we believe is that in this context, skills are very important. Skills policies, education, training are critical today. This directly relates to research and innovation, because in order to accompany the new technological waves, we need Europeans to be able to accompany these new developments. And it needs to be both ways. So it means that our people need to be able to contribute to the new innovations and technologies, and they also need to benefit from it and not being threatened by it. The second dimension that I would like to cover here is this idea that we have a strong research and innovation system. You may have heard that Europe is considered as a research and innovation powerhouse. Where does that come from? Well, with less than 7% of the world's population, we account for about 20% of R&D investment. So we are quite a significant player in terms of research and innovation. But at the same time, if you look at the R&D intensity, so R&D as a percentage of GDP, actually we are lagging behind some global competitors. We are behind the US, we are behind Japan. And actually, we are today more or less at the same level as China, and China is increasing at a very rapid pace. We can also compare what we are investing today, so it's about 2.18% of GDP. So what we are investing today in R&D is quite far away from our 3% target. This target, by the way, was reaffirmed in the ERA communication of last month. But what is the difference compared to the 3%? Actually, you can measure that in terms of euros. And if you do that, you will see that we have a gap of about 110 billion euros per year. And this is quite persistent over time. So it means that if we want to fill in the gap, we would need to invest more than one full framework program additionally per year. So this is quite significant. The idea that we are a powerhouse also relates to the scientific base that we have. In Europe, we have strong science. We account for 21% of all publications worldwide. So we are leading the scientific production in the world. But there are some nuances to bring to this statement. First, China, again, is at the same level as Europe in terms of scientific production. Second, with the Brexit, actually, we are at 21%, while we would be at 30% with the UK, and the UK is a major player in Europe regarding scientific production. Third, when it comes to quality, actually, we are not at the top. Actually, the US has a higher production of highly cited publications in the world. They produce 26% of the highly cited publications, while we only produce in Europe 23%. In terms of science, we can also say that we are quite strong when it comes to open science. Now, at the same time, and Roman, you also mentioned that,
we could do more in terms of linkages between the different actors and in science also between the different disciplines. And our science base may be strong, but it's quite heterogeneous as well. So there are still strong disparities between countries when it comes to science. Now, if we consider this science base in the light of other indicators, and in particular when we compare to the US, then we can see that we could do more, because in the US, as I said, they have a better scientific quality. When we compare Europe to the US, we will see that we are weaker in terms of business-academia linkages. Compared to the US, we have a lower innovation output, and we have also a lower share of high-tech in our economy. So all this points to the idea that producing good science and good solutions might not be enough. What we will need to do is to reinforce the process that is creating value from this knowledge and that is producing sustainable solutions with economic value and societal benefits. So what we believe is that there is a need for a stronger approach to what we call knowledge valorization. And this entails IP management and again all these linkages between actors in order to connect the dots between universities, businesses, citizens and policymakers. So I will stop here. I hope that you enjoyed this presentation. I want to thank you for your attention. And I also invite you to go on the website of the Science, Research and Innovation Performance of the EU 2020 report. Thank you. Eskerrik asko, Román Arjona, Julián Rabest. Por cierto, para quienes seguís esta jornada a través de Internet, en la web de Innobasque, en eitb.eus o en Tulankide, que sepáis que podéis hacerles llegar consultas a nuestros invitados. Gure gonbidatuentzat ere galderak egin ditzakezuela. Komunikazioa abildua innobasque.eus elbidera bidali zuen galderak. Komunikazioa abildua innobasque.eus. Berriz itzuliko gara. Vamos a conocer los 5 casos prácticos. 5 kasu praktiko ezagutuko ditugu. Hemen Euskadira bueltatuko gara. Badakizue Innobasquek zerrenda berezia daukala. Es un banco de casos en los que la innovación ha resultado exitosa frente a berrikuntzari esker zailtasunak gainditu dituzten enpresa eta erakunden zerrendak edo kasuak sartzen dira. Eta gaur aurkeztuko dizkizuegu hortik 5 kasu, 5 istorio. Kasu horietan egoera zailei aurre egin diete berrikuntzaren bitartez. Niri 5 berrikuntza kasu berezi edo praktikoa aipatu zizkidatenean berehala pentsatu nuen startup bat izango da, enpresa teknologiko bat edo proiektu sofistikatu bat izango da, gure bizitzako aspektu konkretu bat hobetzeko balioko diguna, eta egia esan, azaldu zizkidatenean kasuak, ez dira horrelako kasuak. Ez dute zer ikusirik, behar bada badira horrelakoak, baina egia esan, gaur aipatuko ditugun erakundeak benetan hemengoak dira, oso sustraituak daude. Euskal erakunde batzuk dira, 5 erakunde. Etzen duten berbada imaginatuko, gaur telebista plato honetara etorriko zirenik Global Innovation Day egunera. Lehenengoa ezagutuko dugu. Ia 100 kaso aurkeztu zizkiguten oso maila honekoak ziren gainera, eta hau da aukeratu zen lehenetako bat. Oso kasu berezia da, egia esan gure oroimenean ez dugu atzeregi joan behar, gogoratu alizateko irudi bat, familian edo etxean, ikusten genuena Alfa markako josteko makina, Alfa hogar marka zen. Ez dugu atzerago, ez dugu oso atzera joan behar. Eibarko enpresa bat da,
100 urtetik gorakoa, baina iaia ezin izan zuen bere 100. urte horrena ospatu ere egin, 2012an hartzeko dunen lehiaketa sartu zirelako. Gaur egun gazteek ez dute josten, ez dakite josten, zertarako egingo dute. 5-10 eurotan edozein dendatan kamiseta bat erosten dute, berria, eta Amazonek dena aurretik eramaten du. Beraz, saltoki zaharrak, bizkanaka itxi egiten dira, ez dago erreleborik, marginak murriztu egiten dira, eta hor, Alfa Hogar etxea etorkizunik gabe gelditu zen, iaia. Erlea Olgado dugu, Alfa eren izenean, hemen gurekin. Erlea Holgado, jefa de produktu... Erlea Holgado, produktu burua eta Alfa Hogarreko proiektu burua. Erlea nola ateratzen da horrelako egoera batetik? Hau da, zuzenean esateko ikusle, nola irabazten zaio Amazoni? Bueno, batzuk esaten zenuena, Dani azkenean hartzeko duen lehiaketa bat genuen, aurre egin behar genion nola edo ala, egoera oso komplikatua zegoen, gainera emnatera den kontzeptu bat ere digitalizazioa zen, gure komertzioen digitalizazioa, eta Amazon erraldoia izugarri azten ari zen, gure terrenoa ere jaten, eta gero ere bazegoen erroparen, merkatuaren hazkundea ere bai, eta besteak beste horrek eraina zuen Alfan, eta horrek tentsio bat ekarri zuen Ripei kanalean oso handia eta sentitu egiten zen sektorean, eta guk merkatukoetan nahiko handia genuen gainera hor. Kontuetan hartu ere komentatu duzun egoera hori, non aldaketa oso garrantzitsua egon zen jostunen sektorean eta jostura munduan. Beraz, adintargeta ere helburu publikoa izugarri handitu zen. Batean gazte asko zeuden, enpresan hasi zirenak, etzekiten josten, baina josten ikasi nahi zuten. Eta horregatik, egia esan erronka handia genituen aurrean, ederrak, baina oso komplikatuak. Ez genekien oso ondo nola egin, baina zerbait egin behar genuen. Eta nola egintzen duten? Bueno, baku bagenekien, gu eskuartean genuen produktua berritzailea zela, berritukuntza egin genuelako duela zenbait urte, produktu oso egokia zen, originala, berria, oso modernoa, eta gainera desberdina zen. Beraz, bagenekin horrekin jokoatzen genuela, bagenekin produktua zeintzen oso ondo, baina ikusten genuen ez genuela lekurik merkatuan. Eta gero, gainera kontutan hartu genuen, ze emozio zeuden markaren inguruan, denok gure Amonek josi egin dute Alfa makinarekin, eta makin hori asko ezagutzen da maila nazionalean, beraz emozio horiek bagenituen eskura. Nostalgia, kariño, sentimendu hori, baina ez genekien nola erabili ere bai. Gero ere, aurkitu genuen, bidaiaren hasiera, 2014-2015 inguruan, salmenta kanal egokiena etzen ordurartekoa, etxe fisikoa edo online den da, horrez genuen arrakasta lortuko. Arrakasta izango genuen preskripzio guneetan, hau da informazioa bila joaten den leku horietan. Zu informazio bila zoaz eta pertsona batek gomendatzen dizu zer erosi behar duzun. Hori argi genuen. Beraz, oinarri hori guztia kontutan hartuz, gauza solte ugari konturatu ginen, aldatu egin behar genuela marketing tradizional batetik, marketing berritzaile batera. Ideia sortu, edukiak sortu, baina gero ez genituen baliabide asko ere hori egiteko. Beraz, horrek ekarri zuen pentsamolde aldatzea enpresaren barruan, ikaragarria, eta taldean lan egin genuen, hortek aurrera, badakit oso erabilia dagoela lan taldearen gaia, baina Alfan 100% horrela izan zen. Ni 2015an iritsi ginenean, hasi ginen prozesuka lan egiten, eta azkenean, horrek esan nahi du, azkenean sailak elkar lotuta daudela, eta elkarrekin lan egiten dutela. Zerbitzu guztien diseinua egiteko, produktu horren osagarriak izateko. Aipatu duzu, marketing modu berriak, mundu digitala, preskriptoreak, hau da, influencerrak, youtubetarrak, bai, horrela. Zer egin genuen? Emozio horietan apoiatu ginen, bermatu ginen, Alfaren inguruan, eta hasi ginen eduki marketinga egiten, balio marketinga, eta gaina gure edukiak. Gu bagenekien gure estrategiaren barruan
produktu eta marketingaren barruan, Alfan behintzat oso lotuta daude, bagenekien edukiak garatu bargen dituela, balioa izango zutenak hasi ginen, zerbitzuan garatzen, produktu horren inguruan, besteak beste edukiak sortu genituen jente honentzat guztientzat, guretzat oso kanal garrantzitsua da, preskriptoreak, blogerrak, influencerrak, besteak beste. Eta ikaskuntza etxean egin genuen, baina eduki oso interesgarriak eman genizkien. Gero lankidetza ere bultzatu genuen Mondragoneko unibertsitatearekin eta bere ikasleekin zoragarriak dira. Eta bideo tutorial batzuk egin ditugu etxean, oso ondo atera zaizkigu, egia esan oihartzuna oso handia izan da, eta azkenean lagundu egiten diogu azken erabiltzaileari makina erosten eta josten ikasten bere etxean egiten. Ez dugu arriskoaren aurrean bakarrik uzten, hau da zuk makina erosi eta hor bakarrik gelditzen zera, ez ikaskuntza prozesuan laguntzen diogu. Pandemian zehar, 2015an hasi zinaten aurrera egiten, gora egiten, pandemia etorri zen, eta bengo goratzen naiz irratian elkarrizketa bat egin dizuela, itxialdiaren unerik gogorrenean, jendeak Netflixa eta hogia egitez gainera, makinik gabe gelditu zinetela, ze jendea josten hasi zen, hau da, egundoko arrakasta izan zenutela. Bai, lotxa pixkat ematen du esatea, ze pandemia honek sortzen duen sufrimendua ikaragarria da, baina Alfarentzat 2020 oso urtea ona izan da, ikaragarri saldu dugu, aspaldidanik ez genuen horrelako zerbait ikusten, beraz egia da gure online estrategia, etxean ere landu duguna, beti ara Javier Etxebesteren laguntzarekin, bera izan da gude gidaria, hemendik agur bat Javierri, online lan egiten lagundu digu, berak erakutsi digu zer egin behar genuen, zer azpimarratu behar genuen gure online estrategian, baina azkenean lortu dugu, pixkanaka, 5 urte hauetan, lortu dugu ideiak ondo oinarritzea, web horri bat sortzea eta aukera eman digu balio eduki horiek guztiak hor jartzeko, ikusarazteko eta web horria ez dadin normala izan marketplaceen dagoena, baizik eta oso intuitiboa da, preskriptorentzat. Beraz, horregatik, guretzat kanal funtsezkoa saltzeko jostun akademiak dira. Eta 2015an kontzeptu berri bat sortu genuen, historio josiak, eduki haue guztiak jakitera eramateko, beraz akademia sare bat sortu genuen, Alfan niretzat hori izan da egundoko arrakasta, eta akademia hauei esker, egun akademia baino gehiagorekin dugu harremana Espainia mailan, eta webari esker eta akademiai esker lortu dugu COVID-era iristea jostura maila oso handiekin, Instagram ere irabili dugu, eta horreko jartzen handia eman digu. Beraz, jende askok ez batzuen ezagutzen zertzen jostura basartu egin dira eta makina bat erosi du. Eta Alfari esker ezagutzen du. Eraldaketa izugarria lidergoa berreskuratzeko une oso komplikatuan zen denean. Erlea Logado, zorionak. Zuri. Acabamos de mencionar la pandemia y el confinamendua. Konfinamendura bueltatuko gara, hain zuzen ere, martxoaren 13-14 lehen egunetara intzuliko gara. Egun haietan bizitza gelditu egin denok etxean gelditu behar izan genuen. Eta muturreko egoeretan daudenak ere, bai, hau da, oinarrizko gauzak ere lortu ezin dituztenak ere egoera hartan gelditu ziren. Caritasen laguntza behar duten personak. Herrialdea edo mundua aurrera baldin badoa ere, beti dago norbait Caritasen laguntza behar duena. Baina, etxeko konfinamenduak ez zien uzten persona hauei beren laguntza ekonomikoaren bila joatera. Edo behar zituzten elikagaiak Caritasen jasotzera. Ezin zuten etxetik atera horren bila. Kasu askotan, gainera pertsona horiek, familia horiek, ez daukaten kontu korronterik. Eta horren bestez, bankutik transferentzia bat egitea ezinezkoa da. Horrek ez du balio. Gurekin dugu Carlos
Bargos, Caritas Bizkaiako zuzendaria. Carlos, egunon. Iruditzen zait, inork ez zuela espero Caritas Bizkaia edukitzea gurekin hemen Global Innovation Day egunean. Ni neun lehena, Beraz, seiguzu, zer egin zenuten konfinamenduari izkin egiteko, alarma egoeran eta jendeari laguntzeko? Tira, nik uste dut benetan galdera hori dela. Zer egiten du Caritas Bizkaia bezalako erakunde batek hemen, gaurko jardunaldian? Tira, guk egin duguna da, ikusi dugu berrikuntza soziala, berrikuntza teknologikoak bizitzak hobetzen dituela, eta horrek zer ikusia du gurekin. Hor, alde batetik, urgentzia soziala dugu, eta beste alde batetik ikuspegi jakin bat eduki dugu. Iruditzen zait, guretzat, ezinbestekoa da, nola ez, inor ez dadila atzean gelditu. Bidai honetan denok aurrera egin behar dugu batera, bestela bidai honek ez du zentzunik, eta bestalde gizartearen urgentzia, gogora dezagun, denok dakigu zein zen egoera, denok konfinatuak geunden, babesik gabe, milaka familia inolako babesik gabe, inolako diru sarrerik gabe elikatualizatzeko, bizitzako hornidurak ordaintzeko, alokairuak ordaintzeko, bizitzarako errenta minimorik gabe, eta ekonomia informalera bideratutako jende asko eta asko. Horrek, esan nahi du, ezinezkoa zutela laguntza ekonomikoa jasotzea persona hauek. Persona horiek ez dute ez da kontu korronterik ere, zuk esaten zenuen bezala. Bestalde, gure voluntarioak, Bizkaian dauzkagunak konfinatuak zeuden, horiek dira gure indargunea, gure baliabide nagusia, eta izugarrizko ataskoa genuen, horrez genituen voluntarioak, gure baliabideak blokeatuta zeuden, gure voluntarioak konfinatuta, eta denbora aurrera zioan, gure kontra zegoen dena. Nola lortu zenuten, nola moldatu zineten? Tira, hasteko pentsatzen hasi ginen, gogo eta egiten. Oda, kontuan hartuta inorrez intzelatzean gelditu. Pentsatzen genuen zer nolako elementuak baliatu genitzakeen, martxoaren 14an beste 1.000 euro bideratu genituen Caritas Bizkaiako aurrekontu osotik egoera desblokeatzeko. Kutxa zainetara ere bideratu ginen, bagenekien jende guztiak zuela mugikorra, eta mugikorren erabilera ere asko ari zen areagotzen, egoera kritiko bat bihurtuko zen, administrazioen laguntza behar genuen, herri administrazioen babesa. Erakunde sare baten laguntza behar genuen, guk eskaindu nahi genuen laguntza hori kapilarizatzeko. Zertarako? Trazabilitatea bermatzeko eta laguntzetan analisi sozial zuzen bat egiteko. Hori da, hasieratik mai gainean jarri genuena, hau da, ikusi behar genuen atasko izugarriak nola, zer nolako irtenbidea eduki behar zuen. Zer egin genuen? Aplikazio bat sortu genuen, no-code plataforma baten bitartez. Zertarako? Edozein dispositiboren bitartez, edozein gailuren bitartez, irisgarritasuna lortzeko. Hau da, laguntza behar zuten pertsonei laguntza hori bermatzeko. Halkash da mekanismo bat banku etxeek erabiltzen dutenak, adibidez adingabekoek, adibidez 15 urteko pertsonek hor diru bat jasotzen dute mugikorren bitartez. Hor bi egoera horiek konektatu genituen, eta hori Eusko Jaurlaritzaren eskura ere jarri genuen, ahalegin handia egin zuen, berdinen arteko aliantza modukoa sortu genuen, lehen aldiz historian, lehen aldiz alor publiko eta pribatua elkartu egin genituen, eta diru ekarpen garrantzitsu bat egin ziguten sistema horren bitartez. 10 elkarte sozialekin batera lanean hasi ginen, horri esker errekurtsoak bideratzen hasi ginen Bizkaia osoan, duplizitateak eragotziz, analisi egoki bat eginez, eta egoera oso potentea zen azken 7 hilabeteotan 7.000 transferentziatik gora egin ditugu sistema horren bitartez, eta baditugu datu batzuk benetan desberdinak izan daitezkenak. Martxoaren 14an ataskatuta geunden, 17an aldiz lehen transferentziak egiten hasiak ginen sistema horren bitartez. Zertarako gure prozesuak hobetzen genituela bermatzeko. Guk sistema horrekin funtzionatzen jarraituko dugu, eta urgentziari eta gure ikuspegi horri esker lan egin dugu. 2 milioi euro, 7.000 transferentziatik gero, Caritas Bizkaia dugu erreferentzia gaur berrikuntzan. Eskerrik asko, Carlos Barros.
Jarraituko dugu, gogoratzen dizuegu internetez ari gara, Innobazkeko webgunean, eitb.eusen eta Tu lankide webgunean. Avisad a vuestros contactos, porque se están perdiendo... Abisatu, ezagune. Izan ere, historio oso ederrak adibidea galtzen. Oso interesgarriak. Goazen 3. kasura. Ikusiko dugu nola kolaboratu duten erakunde batzuek orain berrikuntzarako. Oso historio, gizalegezka, oso humanoa da, elkartasunez betea. Ikusten duguna da, Euskadira iritsi zaizkigula inolako seniderik gabetorri diren adin txikiko pertsonak, bakarrik iritsi zaizkiguna. Kontua da, nola lortu, 18 urte betetzen dituztenean, nola lortu ikasketei ez ustea. Zuzenean, aterpetxetik kalean gelditzen dira, 18 urte betetakoan, inolako laguntzarik gabe. Nola lortu dezakegu ikasketei ez ustea. Hau da, hemen aurrera ateratzeko duten aukera bakar hori ez ustea. Otxarkoagako irakaskuntza zentro profesionalean lan egiten dute, horrelako kasuekin, Otxarkoagan kalean bizi diren gazteekin. Juan Antonio Arrieta da, Otxarkoagako ikastetxeko zuzendari. Egunon, nola konpontzen du horrelako arazo sozial bat ikastetxe batzek? Hau da, etxe bizitza, garraioa, alimentazioa, dena uztartzen duen arazo bat. Hau, joan den ikasturteko hasieran gertatu zen, besteak beste batzuk hasi ziren ohartzen, ikasle batzuk guztita iristen zirela ikastetxera, zikinak iristen zirela, batzuk joanak zeudela, gelan lo hartzen zutela, eta ezkenekin zer gertatzen zitzaien, baina zerbait garrantzitsua zen, hor tartean zegoena zerbait gogorra gertatzen ari zen. Gero hasi ginen egoera ulertzen. Hau da, zer gertatzen da hor? 18 urte betetzen dituztenean, aterpetxeetatik joan egiten dira. Hor, Foru Aldundiaren tutelapean egoten dira, baina kalera joan behar dute, eta kalean daudenean ez dute inolako baliabiderik. Hortxe sortu zitzaigun guri erronka. Hau da, ikasten jarraitu behar zuten gazte horiek, hori lortu behar genuen, arrazoi askorengatik gainera. Izan ere, trebakuntza hori behar dute gazte hauek lan bat lortzeko etorkizunean. Eta etorkizun horretan independentzia eduki dezaten, burujabe izan daitezen, hemen bizi ahal izan daitezen, eta bere familiei lagundu aldi berea. Baina, horrelako pertsonak ditugu, eta kalean daudenean oso erraza da arazotan sartzea, persona hauek. Horrelako arazoak sortzen zaizkie, ordena publikoko arazoak, osasun arazoak, iristen dira. Eta badakigu gainera, zer gertatzen den, enpresekin badugu harremana, eta neskamutil hauen profila ikusten dugu aztertzen ari direla enpresek eta patronalek. 4.0 industriak behar du horrelako jendea. Beraz, irtenbideak aurkitu behar izan zen dituzten, oso kontu desberdinetarako, baina zuek ikastetxe bat zarete, nola lortzen duzue etxe bizitza adibidez? Tira, hasieran adibidez gosaria ekartzen genien, neskamutilei, esnea, galletak, erropa ere bai, arropa edo horrez gain beste zerbait ere bai, metrorako txartela, garraiorako, barik txartela, eta ikastetxeko garbitasuneko langile batzuek labadora jartzen zuten, haien erropa garbitzeko, baina hori partxe bat zen, horrek konturatzen ginen horrela ez ginela inora iritsiko guk. Benetan nahi baldin bagenuen hor, edo saiatzen ari baldin baginen, benetan mutil horiek trantze horretatik ateratzeko eta burujabe izateko, benetan hor beste zerbait behar genuen. Eta beraz, hor bi gauza egin genituen nagusiki. Eta iruditzen zait ongi laburtzen dutela egoera. Lehenbizi, hezkuntza prozesua berritu egin genuen, goiti bera eraldatu genuen. Zer saiatu ginen egiten? Hezkuntzaren mugak zabaldu genituen. Hau da, hor sartu genuen hezkuntza ez formala eta hezkuntza formala. Ibilbide desberdinen sortu genituen. Eta beste modu batera egituratu genuen eskola. Hau da, gure helburua zen mutil horiekin jarraitzea. Eta beraz, zuzendaritza benetan inplikatu zen proiektu horretan. Eta hor bultzatu egin zuen benetan aurrerantz. Estrategia bat genuen, oso garbi zegoen hori. Estrategia zen ikastetxe ohiko bat izateari utzi, eta lortu behar genuen konturatzea zein ziren neskamutilen beharrak.
eskolatik kanpo eta eskolaren barruan. Zentzu horretan, bigarren partea zen garrantzitsua, lehen bizi berritu egin genuen, baina bigarrena izan zen eskolatik kanpo ateratzea. Eta hor, ekosistema bat sortu behar izan genuen, zertarako hain zuzen ere, neskamutilen beharrak asetu alizateko. Eta hor, etxe bizitza lortu genuen parrokiaren bitartez, obispadoaren bitartez, Caritasen laguntzarekin, Bilboko udalaren udaletxe bizitzen bitartez, eta hor, fundazio askorekin hitz egin genuen, adibidez, gurekin lan egiten dutenak, eta lan egiten ez dutenak, baina lagundu gaitzaketenak neskamutil hauentzat, eta horrela, mutil hauek aurrera jarraitu alizateko eren ikasketekin. Azkenik, ekosistema hori sortzen ari ginela pisuak behar genituen. Hau da, lekua neskamutil hauek hartzeko. Hori da egin genuena. Bai, ikastetxe baten eraldakuntza ez da, 200 neskamutiletik gora salbatzeko, persona horiek aukera bat eduki dezaten. Juan Antonio Arrieta, eskerrik asko. Laugarren kasu, Akelarre. Akelarre jatetxea, zer esan. En los casos anteriores podemos entender que había situaciones prácticamente erabat muturrekoa zela. Que había que solventar. Eta konpondu behar zela. Baina, zer behar du lider batek? ¿Qué transformación puede necesitar? Baina zein eraldaketa behar izan dezake jatetxe batek. Jatetxe horretara mundu osoko milaka pertsonak joan nahi baldin badute urtero. Nik uste dut Pedro Subijana dela, euskal sukaldari handien, belaunaldiko sukaldarien artean, galdera horri erantzuten lehena izan dena. Hau da, zer gertatuko da nire jatetxerekin ni erretiratzen naizenean? Zer gertatuko da hemen nila ez nagoenean? Galdera hori askok egiten diote bere buruari. Eta Subijana jaunak galdera horri erantzun nahi izan zion. Egunon? Zer erabaki zenuten? Tira, guk berrikuntzaren alorrean lan egiten genuen lehenagotik ere. Hau da, euskal sukaldaritza, baskulinari bultzatu izana, kongresuak, telebista, hau da. Nik beti pentsatu izan dut hori betirako zela, nik betiko biziko nintzela, beti inguruela hori. Eta bizkanaka ikusi genuen gure enpresa txikia zela, etxeko enpresa bat, hau da, modu domestiko batean eramaten genuela eta eraldatu egin behar zela. Lehen saiakera bat egin genuen, enpresa baten bitartez, familia batekin, jende oso garrantzitsu batekin lan egin genuen, eta porrot egin genuen. 2008an, ordainketa suspensioan gelditu ziren, eta eraikuntza erabat ondatuta gelditu zen, obretan geunden eta gelditu ginen, 7 urtez zain egon ginen erreakzionatzen zuten ez ikusteko. Eta ez zuten reakzionatu, eta azeleragailua zapaldu eta alternatiba bilatu genuen, bai. Aldatu egin behar genuen, nola ez? Berrikuntza nagusia zen, enpresa familiar bat izatetik, enpresa egituratu bat izatera pasatu behar genuen, etorkizunera begirako egitura bat izan behar genuen, eta era guztietako aukerak izan behar genituen. Adibidez, norbait fitxatzea pentsatu genuen, hasieran. Gero, pentsatu genuen, edo guk lortu genituen gure bazkide berriak, Urtasun familia, oso egitura garrantzitsua, enpresa egitura garrantzitsua, finantzak eta ikuspegi bikaina dute, eta oso potentzia garrantzitsua. Hori falta zitzaigun ere, beraz, hori zen lehengo kontua. Bigarrena, hau da, kanpotik norbait ekarri ordez, norbait fitxatu ordez, zergatik ez dugu gure jendea hartzen, hau da, guk dagoeneko urtetan zehar harremana izan dugun jende horrekin funtzionatzen dugu, arduratsuak dira. Aztiren laguntzarekin, Rogelio Pozoren laguntzarekin, nire lagun mina dut gainera, berrikuntza agenda bat egingo dugu, ikusiko dugu
nola gorde ditugun gauza positiboak eta beste gauzak nola hobetu ditzakegun. Adibidez, barneko antolakuntzaren kontu batzuk, hobetu behar genituen, edo ordezkoak bilatzearen kontu. Adibidez, nire sukaldeko burua jubilatzen zen, eta ikusi behar genuen ardura hori nola banatu, nola antolatu. Beraz hor, ekipo bat, talde bat, egin genuen bat ordezkatzeko. Baina pixkanaka beraz, joan ginen ikusten nola egin enpresa bat, etorkizuna izango zuena, naiz eta ni ez egon, aldudan neurrian egongo naiz, baina tira. Eta nola amaitu da hori? Tira, nola amaitu da? Oso ongi funtzionatu dugu, konfinamendu luze bat izan dugu, baina lortu dugu telematikoki harremana mantentzea gure taldeekin, astero bildu gara, eta jakinaren gainean eduki ditugu, zer gertatzen ari zen, nola joango zen enpresa. Eta iruditzen zait orain datorrela bigarren beste konfinamendu bat, eta hor iruditzen zait hor faktore garrantzitsu bat dugula, iruditzen zait espirituari eutsi egin behar diola. Hau da, jendea ez dela gainbeheran joan, arazo psikologiko garrantzitsuak ari dira sortzen han hemen, eta gainera, azken egunean, itxi genuenean, Oteiza lekua zabalik gelditzen zen, asteburutarako, baina nik esan nien, zine egiten dizuet, hau bukatzen denean, martxan dagoen proiektua, arkitektuek eta martxan jartzen ari diren eraikina, gainberu iratua dagoena, eta ongi dagoen leku horretan, beste bloke hori eraikiko dugula, ampliazioa, Akelarreren ampliazioa, 4 supersuites eraikiko ditugu, eta egin dugun gauzarik onena izango da, agintzen dizuet. Eta azkenik, txandau bukatzeko, beste euskal klasiko bat daukagu. Esaten badut SDA Factory Vitoria ideiarik ez. Baina Ufesa esaten badugu ulertzen didazue. SDA Factory, un año malo, en 2019. Factory urte txarra 2019koa salmentak erortzen hasi dira. Ehunka lisagailu daude merkatuan, baina 2020an gauza bera gertatzen da, COVID-19 agertzen da. Eta virus hori temperatuetan eta lurrunarekin ezaba daiteke. Eta jakina, inork vaporeaz baldin badaki, haiek dira, Ufesan. Aprobetxatu daiteke aukera hori. Horixe egin dute. Iñaki Castrejana da SDAko faktoriko zuzendaria egunon dani. Nik ere nuen espero lixagailu enpresa bat hemen izatea, zer egin zenuten, nola lortu zenuten? Hau pixka bat testu inguruan jarri behar da, enpresaren historia. Guk 40 urte daramagu lixagailua egiten, Gasteizen. Eltseko tresna txikia da, oso zaila da lehiatzen, beti ikusten duzu made in China bat edo zen elektragailu txikian, beraz hemen Araban egotea eta Gasteizen, etengabeko erronka da, eta lortu dugu urtean zeharra egitea. 2018 urtean, SH fabrikaren parte zen, erabaki zuen, talde berri bat sartu zen, katalana, inbertitzailea, jarraitutasuna emateko gure lantegiari. Beraz, hemen, puntu honetan, apustu egin genuen berrikuntzaren alde, eta urte asko generaman berrikuntzarekin lanean, eta apustu egiten. Eta horregatik, orain, adibidez, ari gara arroparen higienizazioan ere lan egiten. Ze azkenean, konturatzen gara, gure jantziak dira gure bigarren azala, ukitzen duguna. Eta behar da, maindireak 60 gradutan garbitu behar dira bakterio guztiak horrek gelditzen delako, baina arropa ere bai, 30 gradutan ez da higienizatzen. Beraz, lixatzea da arropa higienizatzeko modu bat. Eta berrikuntzan ari gara lanean beraz, nola higienizatu erropa, hainbat azterlan egin ditugu, eta 2 patente genituen erantzuna ematen zuten higienizazioari. Alde batetik goi temperatura, jantzia ondatu gabe, higienizatu, baina ondatu gabe, eta gero pulsuka egindako lurruntzea. Horrek hiltzen du birusa, eta benetan jantzietan sartu eta birusa desagerrazten du. Eta beste enpresa batekin batera lanean ari gara jakiteko nola higienizatzen
globalizatu erabat Europa. COVID-a gertu zen, Txinan agertu zen, urtarrilean, gure hornitzaile txinatarrek esaten zikuten, eta esan zikuten serioa zela. Ez zela ohiko pandemia bat, baizik eta serioa zela. Eta zuek jadanik bazen duten formula, arrakastaren formula gu horretan ari ginen lanean. Eta pentsatu genuen, eskura genuen horrek egin zezakela virusaren aurka. Hiltzeko, ordura arte ez genuen virus horrekin egin, bai koliarekin, beste bakterio batzuekin. Eta beraz, pixka bat gehiago ikertu genuen jakiteko nolakoa zen virusa. Eta test proba berriak egin genituen. Kataluniako zentro teknologiko batekin batera, gure sistema healthyk benetan koronavirusa hiltzen zuela jakiteko, berezitasunekin urtarrilea zen, gehien lanean ari ginen, eta ez bakarrik soluzioa izateko, baizik eta jakiteko orain zer, orain egin behar da, produktu atera behar da, diseinatu egin behar da. Hau da, hornitzaileekin batera lan egin behar da. Beraz, kate oso bat etorri zen, eta guk izan dugun berrikuntza puntu sendoa ez da izan berrikuntza teknologikoa baizik eta oso bizkor jokatu behar izan dugula. Guk, adibidez, urte terdi behar genuen lehen kontzeptu bat egiteko, etxeko elektragailu txiki bat egiteko, baina orain hilabete gutxitan egin dugu oso harin, oso bizkor, eta horrek benetan eman digu abantaila kompetitiboa eta berrikuntza proiektu honetan. Bosgarren kasu praktikoa, hau izan da, eziztu bizian egindako, eraldaketa bat SDA Faktorin, Iñaki Gabastrajana, eskerrik asko, eta zoriona. Ikusi duzuen bezala 5 eredu berrikuntzarako 5 istorio zoragarri. Posible dela, esaten digute. Eta posible dela, egiaztatzeko jarraian Innobazkeren 2020ko berrikuntzarako informearen aurrerapena ezagutzeko mainguru batez gozatuko dugu. Musikenen gaude, Global Innovation Day ospatzen ari gara eta interneten jarraitzen dugu, Innobazke, eitb.eus eta tu lankide webgunetan. Vamos a continuar ahora con un diálogo que nos va a dar información muy útil. Elkarrizketa batekin oso informazio erabilgarria emango dugu gainera, hitz egiten ari garen honetaz. Hainbat alde izango dituen elkarrizketa izango da, eta gure gonbidatuk hartuzuko ditu. Lehenik eta behin, Leire Bilbao dugu gurekin, Innobazke, Berrikuntzaren Eskola Agentziako zuzendari nagusia, Kristina Uriarte ere bai, Eusko Jaurlaritzako Zientzia, Teknologia eta Berrikuntzarako ordezkaria. Baina duela 2 hilabete arte, Hezkuntza Kontseilaria urte gehien egon dena bere departamentu horretan, beraz ikuspegi ezin hobea du, unibertsitateari buruz, hezkuntzari buruz, zientziari buruz, eta ze harreman dituen enpresekin. Ondoren Javier Ormazabal dago, Belatiago taldeko presidentea,
herrialdea egiten duen enpresa bada, seguru bere ibilbidearekin identifikatzeko zaretela, ze mundu osoko herrialdetan daude, oso teknologikoa, oso industrializatua da, sare elektrikoetan eta telekomunikazioetan 3.000 langiletik gora ditu, eta berrikuntza zitzegin baino lehen, horretan jarratuten zuten jadanik. Baita ere, Aitor Alapont, P4Q Electronicseko zuzendari nagusia. Bizkaian erosotegin dagoen enpresa batek Estatu Batuetara eta Txinara salto egin duena. Baita ere, ingenieritza, espezializazioa altua, eguzkiaren automobilgintzaren eta trenbidearen sektoreko sistema elektronikoetan espezializatuta daude. Eta Nerea Aranguren Ideko enpresako zuzendari kudeatzailea ere, Ideko Gipuzkoako zentro teknologiko bada, 100 langile baino gehiago dituena industria fabrikaziorako teknologia aurreratua garatzen. Datu gisa, langileen herenaren maila nabarmendu behar da. Ze esan beharra dago, langileen herena doktoreak direla. Beraz, leire zurekin hasiko gara, Innobaske beste edizio bat burutzen ari da, 3. jada Euskadin I+G+B arloaren egoera monitorizatzen duen 2 urtez bengo txostenaren edizioa da legia. Zer dio berrikuntzari buruzko Innobask txosten honek? Tira, lehenbizi segurtasun arazoengatik hemen egon ezin diren nire taldekoei mezu bat, hemendik agur bat haientzat, nola ez? Ni horrelako, gainera, agur bat haien parte zuentzat ere bai. Txosten hau, bai, esaten zenuen bezala, guk gure bazkide guztiei emango diegu, 920 dira, bazkide hauei, eta benetan iruditzen zaigu garrantzitsua dela dokumentu hau. Ulertzen laguntzen baitigu zer nolako unean gauden eta zer nolako etorkizuna dugun aurrez aurre. Txostena oso zehatza da, sakona da, eta zer nahi dugu gaur egun? Definitu nahi dugu zer esan nahi duen. Diagnostiko bat da, eta hor, dokumentu honetan esaten dugu Euskal zientzia sistemaren jokabidea zein den. Eusko Jaurlaritzak esaten digu hori dela gure eginkizuna, ebaluatzea sistema hori, eta helburua da sistema barruan dauden agenteei laguntzea, herri administrazioei zein agente pribatuei. Zertarako erabaki estrategikoak hartu ditzaten. Analisi kuantitatibo bat egiten da lehenbizi, eta hor informazio zehatza lortzen dugu, hainbat estatistika analizatu ditugu, adibidez tokian tokiko estatistikak eta nazioartekoak ere bai, eta hori osatzeko txosten kualitatiboago bat egin dugu, 250 profesionaletik gora parte hartu dute hor, Innobaskeko bazkide direnak, sistema zientifiko, tekniko, teknologiko eta berrikuntzakoan parte hartzen dute profesionala dira eta sakonki ezagutzen dituzte, aztertzen ditugun elementuak. Informazio horri esker zer lortzen dugu? Informazio garrantzitsua da, datu asko ematen dizkigu, eta hori esker txosten honi begiratzen diogu angelu desberdinetatik. Horregatik da erreferentzia txosten hau. Une honetan, zer analizatu dugu? Tira, analisi sakon bat egin dugu, oda, zer gertatu da 2018 garren urtetik ona. Zer gertatu da? Hainbat ikasketa atera ditugu, lekzioak ateratu ditugu, aipatuko ditugu, eta erabateko atzerak edan gaude orain. Krisia dugu, gaur egun, eta inoiz baino ertz gehiago ditu gainera. Kristina Uriarte, galdetu nahi dizut, berrikuntzarako komisionatu giza, zer ekarpen egiten dizuete txosten honek? Tira, egiten didazun galderari dagokionez. Txosten honek oso informazio garrantzitsua eskaintzen digu, batez ere diagnostiko horretaz aparte, leireak aipatzen zigun bezala, hau da, ikusteko gure zientzia, teknologia eta berrikuntza sistemak nolako bilakara izan duen, jakiteko zer nolako erronkak izan ditzakegun aurrez aurre. Honela ikustezakegu, ideia bat edukizakegu, benetan ikusteko nola egin dugun aurrera alderdi desberdinetan, eta zer nolako alderdietan aurreratu behar dugun oraindik gehiago, zertan hobetu behar dugu gaur egun, gu ari gara orain bukatzen zientzia, teknologia eta berrikuntza plana 2030koan, iaz, onartu zen, justu, COVID-aren aurretik, oinarri estrategikoak onartu genituen, eta orain berrikuntza egiten ari gara. Oso bidorreko zaigu, hain zuzen ere, ikusteko nondik abiatuko garen, eta zer nolako erronkak ditugun aurrez aurre etorkizunean. Gure helburua da Euskadi posizionatzea. Hau da, Europako eskualderik berritzaileenen artean, 2030-rako. Eta iruditzen zain lagunkarri izango zaigula.
Zuekin jarraitu aurretik. Leire, zuen azterketaren arabera, zintzuk dira ia hamarkada bateko krisiaren ondoren ikasitako lezioiek? Orain ateratzen ari garela pandemiatik, titular batzuk esan ditzakezu, lehenik eta behin esango dut berrikuntza krisia ez dagoela erabalotuta horrekin. Guk uste dugu krisi garaitan gehien berritzen dugu, erronka gehiago ditugu, hori ari ginen esaten. Txosten honetan ez dugu hori ikusten. Esaten digu Europan eta Euskadin ez dutela handitu, ez direla handitu enpresa berritzaileak aldi honetan. Beraz, ez da ondorio bat, espero genuen ondorio bat. Javier, nerea, harritzen zaituzte hori entzuteak, gu harritu gaitu guztiok piloa, hau da, ideia hori. Krisia ez dela unerik egokiena berrikuntzan lanean hasteko, baina behar bada badu zer ikusia beste mezuren batekin, epeekin eta denborekin. Behar bada krisi une batean denok irekiago gaude ideiak bilatzeko, baina agian ideia horiek ez dira iribiltzen, ez daude oso garatuak, beraz itxaron egin behar da urte bateko epea pasatu arte, berrikuntza hori benetan merkatuan ikusi arte. Agian inbertitzeko unea da, gauza konpontzeko momentua, baina soluzio hori ez da oraindik iritsi. Baina ni pertsonalki harritu egin hau, denok komentatu gaitu, beti pentsatu genuen une hau zela asmamena zorrozteko eta gauzak berritzeko, Javier. Erabat ados nago horrekin, ni ere harritu egitena, baina egia da, denoi gertatzen zaiguna krisi momentu batzuetan, pentsatzen dugu baliabide gutxi ditugula eta ikusgaitasunera ere moztu egiten da. Etorkizunari begira beraz unoietan egokitu egin behar duzu maila guztietan. Hau da, atzerapenak ekiditen saiatzen zera, baliabideak doitzen eta IGG bera iristen. Kontutan euki gure industri enpresa ingurunea oso txikia dela eta baldintzatzailea handia ditugula kapitalizazioan aldetik gutxienez familia enpresetan. Maila horretan ikus dezakegu finantzaketa iturriak lehen ere esan da, kapital arazoak ere kapitalizazio arazoak eta baliabideak esleitzeko eperuzeko proiektuetara konprometituak daude, ikuspegia ez dagoelako eta baliabide gutxi dagoelako ere olako momentu batean. Eta gainera krisia luzatu egiten da eta aitor aurrera. Behar bada zerbait eranzteko, autokritika ere pixkat egin beharko litzateke, nik uste dut gu 2012 urtean 2,7 inbertitzen genuen, orain 1,49 inbertitu dugu, beraz pixka bat aztu egin zaigu, pixkat jakitea non dauden munduko enpresa liderrak estatu batuetan eta beste gainerakoan 9,9, Google eta hauek inbertitzen dute Europan 3 inguruan eta hemen ez gara 2 iristen, zerbait akortu kritika pixka bat egin beharko dugu horren inguruan. Beraz, lehenengo irakaskuntza edo lezioa da txoste honetan da berrikuntza eta krisiak ez dago lain lotuta. Gero beste alderdia azpimarratuko duzu, Euskal enpresen IGG askoz ere mendekotasun handia dugutela finantzaketa publikoarekiko. Hau da 2017an jate baterako Euskadin gure enpresen finantzazioen 1,3,5 funts publikotik zetor zen, eta Europan 4,7 eta 2018an ez ditugu datu Europarrak, baina Euskadin 1,7 iristen da. Beraz, oso garrantzitsua da finantzaketa publikoak izatea benetan gure enpresan tira egiten duena. Enpresa txikiak ditugu, Europan gehien inbertitzen duten enpresak dira multinazional handiak, 1,27 inbertitzen dute, guretzat enpresa handiak 1,28 bakarrik inbertitzen dute hemen. Beraz, IGG enpresa txikitatanek egiten duten, eta baina gehiago ere daude administrazioaren mendeen, eta Euskadi du erakarpen trakzio gaitasun hori enpresarekiko, baina finantzaketa publikori gabe ezingo du aurrera egin alderdi pribatuan. Eta errezesio atzeraldi garaioietan oso argi ikusten da administrazio publikoa eta pribatua baita ere mantxoago baldin bada ere kaltetua ateratzen dela atzeraldi ekonomikoa izan duerako administrazio publikoak ere bai, eta orduan ere iritsi gara 3. gai potolora. Hau da, austeritateen garaietan behar bada administrazio publikoak bere funtsa gesten dituenean, kalte egiten dio erakunde pribatuari eta baita ere inbertsio publikoari, zer dio sektore pribatuak. Horren bestekoa da dependentzia
sektore publikoarekiko zoritxarrez ematen du hori horrela dela, mendekotasun handia dagoela. Eta ez genuke zain egon behar, ez genuke laguntza publikoaren zain egon behar enpresetan, baina ematen duela gertatzen dela bai. Eta ematen du datuak hori berretxe egiten dutela. Apustu egin beharko genuke pixka bat gehiago etorkizunari begira. Bueno, nik uste dut mix publiko-pribatu hori IG-a bultzatzeko, nik uste dut hori oso positiboa dela gaur egun. Pentsa genezake idealena izango litzatekela enpresak autonoma izatea eta apustu egitea IG-aren alde bakarka, baina ikusten dugu hori ez dela ezer gertatzen, palanka publikoa beharrezkoa da, dena publikoak izateak ere ekar dezake enpresaren konpromisoa galtzea pixka bat. Beraz, nik uste du mix hori pribatu publikoak horrek bermatu egiten dizu enpresak aurrea aterako dela bere proiektua, horrean ari dela apustu egiten, baina gero finantzaketa publikoarek uste dut ematen duela irismen handiago bat, baliabide gehiago usten dizu irismena, fokoa jartzen, sakontzen, eta gainera seguruenez beti ere kontuan hartu zentzu diren laguntza programak utziko digute lankidetza palankatzen. Nire kasuan zentro teknologikoekin edo beste erakunde batzuekin. Nik uste dut horre guztiak mix publiko-pribatu horri esker IGG proiektuek onura bat izaten dute eta emaitza handiagoak izaten dute. Baina lehen da bizita proiektua hori da garrantzitsuena. Nik uste dut horretan denok ados gaudela horrela finantzaketak ere lagundu dezake. Javier, bueno, egia esan gutxi. Ezaugarri hori gustatuko litzaiguke behar bada pixka bat desberdinago izatea. Ze administrazio publikoak beti bilatzen du baliabide pribatuak trakzionatzea beti ere baliabide publikoekin pizgarria eskaini, hau da animatu, bultzatu, sustatu ikuspegi positibo batetik. Hemen beste ingurune hurbilago batzuekin konparatuz badugu berrikuntza kultura bat eta zati batean iritsi da administrazioak eman egin duelako, berrikuntza bultzatu duelako, bere konpromisoaren bitartez, konpromiso eraginkorra gainera. Baina batzuetan baditugu zalantza batzuk eta ziurgabetasun batzuk. Hau da, zeintzuk diren hasieratik esleitutako baliabideak gero ejekutatu egiten direnak, administrazioaren aldetik eta enpresa pribatuen aldetik, batez ere funts europarrak iristen direnean. Hau da, esleitzen diren funtsak ez dira gainera nahikoak, beraz joan behar dugu, gai batzuk ebatzi behar ditugu, eta nik uste dut ez gaudela ideia asko ere ez ditugula, ez gaudela ideia zaparra da handi batekin esku artean, eta zenbat eta inbertsio publikoa zenbat eta gutxiago izan, hobeto izango da guretzat, baina gehiago kezkatzen hau ideiak izatea eta proiektuak izatea eskura aurrera egiteko, aurrera egingo dugu Leire. Beste ikaskuntzaren bat duzu konpartitzeko, nazioartekotzan ikuste de funtsezkoa dela berrikuntzarako, ez bakarrik nazioartekotzearekin finantzaketa iturri berriak lortzen direlako, baizik eta elementu oso funtsezkoa delako, oinarrizkoa gure bikaintasun mailarentzat. Hor ikusi dugu bilakaera gure sisteman, nazioartetzeko sisteman kolaboratzen joan direla eragileak eta enpresak arlo zientifikoan kolaborazio handia egon da. Eta alde zientifikoan egia da badituela maila bikain batzuk eta gainditu egiten duela Europa kantitatean eta kalitatean. Hau da, hainbat datu kontutan hartuz, argitalpen zientifikoak 2017an esaten zuten 18% Euskadin egindakoak zeuden aipatuenetako 10 aipatuenetako artean espezializazio egunetan eta Europan erdia izaten zen. Beraz guretzat nazioartekotzaren emaitza da finantzaketa iturri bat, noski, handitu eginda 2008-tik 2018ra iritsi gara 3,3tik 9,9ra eta Europan egia esan 2017an 9,2an zeudenean, beraz hazkunde handia izan da. Krisia eta innovazioaren artean harreman falta, funts publikoaren mendekotasun handia, esposizio handiagoa murrizketetan eta nazioartekotzean. Eta bosgarren ikasgaia zein da? Izan ere hor paradoxa bat dago.
guk egin ditugun ahalegin horietan berrikuntza egiteko, eta gero ze emaitza lortzen ditugun egindako ahalegin horiekin. Hau da, ze impactu eukitzen ditu lehen bere ponentzian esan duen Arjona jaunak. Datuek frogatzen dute 2012 urte arte guk egiten genuen IGP-eren ahalegina Europa mailan zegoen, baina 2012 aurrera nik uste dut arrakala handia dugula Europari konparatuz. 2018an 2,18 zuten BPG-en eta Euskadin 1,85. Baina guk esaten duguna da, egia esan ahalegin horrek ematen dizkigula emaitza batzuk lotutako irabazietan. Azken urteetan ikusi dugu estatistika hauek udurala urtekoak dira, baina ikusten dugu salmenta eunekoak produktu berrietan negozio zifrakin konparatuz Europan 12,5koa zen, baina Euskadin 18,5 igo zen 2016an. Eta 19,5 2017an, eta gainera esportazioak teknologia erdi eta altuan igo egin dira 2013 urtetik. Beraz, Kristina Uriarte esperientzia duzun arlotik ikerketa arloan nola jartzen zera jartzen gara testuinguruan beste erkin konparatuz? Ze kalitate dugu hemen egiten den zientzian? Bueno, nik uste dut argi dagoela ze apustu egin duen Eusko Jaurlaritzak azken urteetan ikerketaren alde eta berrikuntzaren alde. Eta lortzen ditugun emaitza guk sare teknologiko eta berrikuntzakoa oso handia dugu, bai unibertsitateetan, bai zentro teknologikoetan, eta sare osoa, beraz uste dut nazioarteko argitalpenetan 20 baino gehiago igo gera azken 10 urtean, eta gainera handitu egin dira 154an esportazio nazioartekotzean eta aipatu egin direnako da. Ez da bakarrik ekoizpena kantitatean eta kalitatean, hemen enpresek lan handia egin dute. Azken 5 urtean enpresen 10% handitu lideratu egin dituzte programa esparruan, beraz hor posizionamendu egokia dugu, eta nik uste du konpromiso argia dugula gobernuen artean, eta baita ere 6 urteko konpromisoa dugu ere bai, tresnak eskaintzen ditugu ere bai, baita ere talentuaren trakzioa dugu, eta Europa mailan gu adibide eredu bat gara. Eta aitortu egin gaituzte trakzio ekimen askoretan, eta talentuaren berriro erakartzea, beraz tresna ditugu, finantzaketa jartzen dugu, baina elementu guztiak izate ditugu sare egoki bat sortzeko. Azken hilaran gaude, guk egin dugun ibilbidea orain artean, ez ba dugu testuinguruan jartzen, ez du bali hori, COVID-aren testuinguruan, zer esan genezake horren inguruan? Tira, guk hainbat elementu aurkitu ditzakegu, ez dira eskluyenteak. Bi abiadura egon daitezke. Hori hasteko gure enpresa sarean. Enpresa batzuk dira produktu berrien estatistiketako buruak eta balio teknologikoko altuko produktuetan, hau da, enpresa batzuek oso ongi jarduten dute eta oso emaitza ona lortzen dituzte, hau da, inkestetako emaitzekin lerrokatuta daudenak, eta beste enpresa batzuk, beste abiadura batean doaz, laguntza desberdina behar dute, eta beraz hor iruditzen zaigu bestalde sistema eraginkorragoa izan daitekela, baliabide gutxiagorekin emaitzak balio erantzi handiagokoak izan daitezkela. Eta hirugarrenik, lortu ditugun emaitzak dira urteetan zehar egin diren inbertsioen fruitua. Zer gertatu daiteke? Beste estatistika, beste une batzuetako estatistikak analizatuta, ikusten dugunean analisi sakon hori, behar bada lehiakortasunaren posizionamenduan galdu egin dezakegu gehibean ez dugulako nahikoa inbertitu. Pantailan eire gara ikusten aurpegi batzuk, 250 aditu dira, Euskadiko IGG aztertu dutenen, eta nerea dago hor, besteak beste, ez da? Zein ekarpen egin duzu hor? Bai, nik parte hartu dut, Innovaskeri gainera eskerrik asko,
ni gonbidatu nautelako parte hartzera. Tira, nik uste dut une oso interesgarria izan dela. Ikerketa hori, gertatzen ari dena, baina lehenago egin zen gainera. Eta bai, egon da nolabaiteko berrikuspena. Hau da, orain, COVID-arekin zer gertatzen da. Badago beste gai bat aipatu dena goizean zehar, digitalizazioa. Guk ikusi dugu manufacturing alorreko enpresa horietan makinak saldu behar dira, bezeroa bisitatzera joan behar da, makina hori bidali egin behar da, bezeroa etorri behar da eta onartu egin behar du makina, eta gainera gero bezeroaren etxera iritsi behar du makina horrek, eta hori guztia bidaiatu gabe zaila da. Baina bai, egiten ari gara. Nola? Eraldakuntza digitaleko prozesu bati esker, denbora askoan zehar garatu diren teknologia bati esker, teknologia desberdinei buruz. Beraz, zerbait ona edukitu egoera guzti honek. Lehen ikusi dugu alfak adibidezen bultzaldi bat lortu duela, beraz, bai, lortu ditugu gauza batzuk garai hauetan, hau da, enpresak, urgentziagatik beragatik, salto egin behar zutelako, munduko beste lekuetan zeudenekin interaktu behar zutelako, eraldakuntza digitaleko teknologiak hartu dituzte eta implantatu egin dituzte. Inor, espero baina askoz ere askarrago gertatu da, eta lehen esaten genuen bezala. Goizetik gauera ezin dugu urgentzia bat baldin badugu irtenbidea aurkitu teknologiaren bitartez. Ezin da berehala egin. Hau, zergatik lortu dugu? Denbora askoa zehar jende asko aritu delako lanean teknologia digital horietan eta merkatura batean eraman alizan baldin baditugu izan da landuta zeudelako, gai izan gara erantzuteko. Eta gaur egun urgentziak daude, enpresak jarraitu egin behar dute, baina iruditzen zait, zientzia eta teknologien sistemetatik zer eskatzen dugu, ez gaitezen erlaxatu, ez dezagun utzi inbertsio hori, bestela hemendik 10 urte barru ezingo dugu ekarpenik egin, orain egin izan dugu, garraioaren alorrean, besteak beste, baina iruditzen zait BTT-aren eta enpresa txiki tartainen alorretik, erantzunak eskaini ditugula krisialdi honetan. Azkenaldian inbertitu izan ez bagenu, ezin izango genuke ekarpen hori egin mai gainera, beraz, hori, konstantzia hori, garrantzitsua da inbertsioetan. Javier, 5 ikaskuntza entzun ditugu, eta testuinguruan kokatu ditugu, pandemiaren kontekstuan. Zer esango zenuke entzun duzun horretatik, behar bada galdera zuzena, hau da, asmatzen ari algara, alor horretan? Tira, politikari bat entzun nuen atzo, denborak erantzungo duela, noski, baina bai, iruditzen zait, erabakiak hartzen ari garela. Eta horrek badu itxura hona du, ez gara gora begira gelditu. Iruditzen zait, enpresa asko bizitzan zehar posizionatu behar izan dugu beste merkatu batzuetan, munduan lehen nazioartekotzea aipatu dugu, horrek laguntzen digu guri berrikuntzaren parte bat oportunismoa da, hau da, hor gauzak ebatzi, konpondo egiten dituzu eta berrikuntza sortzen duzu. Baina ikuspegia ere erantsi behar da. Ikuspegi estrategikoa, epeluzekoa, enpresentzako mundura atera eta lehiatzea oso garrantzitsua da, inovaziorako, berrikuntzarako oso garrantzitsua da. Ez da bakarrik gaitasunak edukitzea baizik eta bezeroen beharrak identifikatzea, merkatuko beharrak, estali beharreko beharrak non dauden jakitea. Industria gisa, oroar, gaitasun ona erakutsi dugu reakzionatzeko. Ezakit, dena berrikuntza adierazleekin lotuta dagoen ala ez, baina batzuetan bezeroen arazoak konpontzea edo merkatu baten idiosinkrasia ezagutzea zukor teknologia bat kokatu izateko, hor badu meritu bat, berrikuntzaren ikuspegitik, eta gainerako elementuak horren zerbitzura egon behar dira, modu jasangarri baten gainera. Orain, horrelako inputak lortzen ari gara, estrategiarako inputak, adibidez jakiteko energia bezalako sektoreak norantz doa zen, industriaren sektorea digitalizazioaren ikuspegitik, hor iruditzen zait, guk zentzua dugula erakutsi dugu, egokitzeko gaitasuna dugula enpresok. Azken urteotan inbertitu dugu, nibintzat ezagutzen dudan enpresetan. Aitor, autokritikarekin hasi gara, ez dakit orain zeri buruz hitz egin nahi dugu zuen. Nola ez, aurrerantz begiratu beharko dugu, ez da? Urte hauek gogorrak izan dira. Leirek esaten zegoen bezala, inbertitu ez dugunok, sufritu egingo dugu etorkizunean. Garbi dago, COVID-ak, nola ez, beste modu batzuk aurkitzera behartu gaitu, bezeroekin egoteko beste modu batzuk, astero egiten genituen bidaiak utzi ditugu, bezeroak bilatzeko bidaiak, eta beste modu batzuk aurkitu ditugu, konektatzeko. Digitalizazioak beste formula batzuk bilatzen lagundu dugu, eta aurten kontratuak itxi ditugu, adibidez, Indian. Ez gara ara joan, baina lortu dugu, modu telematikoan, beraz,
hori dena lehenagotik landua zegoen, nola ez, aldez aurretik lan egin behar da, gero fruitua jasotzeko. Eta nazioarteko ospeari dagokien ez da, zientzia, gure enpresetako teknologia, nereak esaten zigun, zuen kasua, plantillaren, langilegoaren eren bat doktore dira. Hor, alor horretan gauzak nola daude. Tira, duela 10 urte, 14 doktore genituen, orain 35. Beraz, zentro txiki bat gara, 115 lagun inguru gara, portzentajea garrantzitsua da, beraz. Apustu hori, erabaki bat ez egin genuen, kontratazioan bakarrik ez, batzuetan doktoratua egina zuten pertsonak kontratatu dira, bestetan ez. Baina gune izan duguna da gure jendeak doktoretza egitea. Horre esker, hazi egin gara ezagutza zientifikoan. Ikasi egin dugu ikertzen modu profesionalago batean, eta ez dugu bakarrik etxean egin, atzerrikoekin kolaboratuta egin dugu. Manufaktuриnean dihar dugu, eta hasieratik nazioarteko aliantzak bilatu nahi izan ditugu, hau da, guk espezializatu nahi genuen alorretan. Doktore tesi horiek ez bakarrik Elgoibarren egitea, baizik eta Budapesten, Kanadan, hau da, jendea bilatu dugu mundu osoan zehar hor laguntzeko, egonaldi gurutzatuak egin ditugu, aditu eta ikertzaile atzerritarrak ekarri ditugu gure zentrora, eta horre aliantza batzuk sortu ditugu, eta gero noski, aipatzen genuen bezala, artikulu zientifikoak eta bar hor gelditzen dira. Gaur egun baditugu ikertzaile batzuk, eta 2 pertsona ditut buruan. Urtero etortzen zaizkigu 4 hilabetetarako gure zentrora, langile gisa, gure langile gisa sartzen dira, eta hortxe etortzen zaizkigu. Hemen pasatzen dute 2 pertsona izugarrizko ospea dute beren espezializazioa alorretan, eta guri asko ematen digute, ezagutza asko eskaintzen dute, eta aire freskoa ematen digute, beraz, zentroen ikuspegitik asko aldatu gara 10 urtetan, ideko asko aldatu da, baina tira, nik sistema oso ezagutzen dut eta profesionalizatu egin gara, ziur asko, Eusko Jaurlaritzaren laguntzari esker, esan beharra dago, baina iruditzen zait guk gure etxeko lanak egin ditugula nazioartekotze alorrean, gai konkretu batzuetan, iruditzen zait onenekin ari garela buruz buru lanean. Espezializazio eta kolaborazioa hori ardatzak dira, iruditzen zait beharrezkoak dela baliabideak aprobetxatzeko. Eta iruditzen zait korrika joan behar dugula, azkarra aurreratu. Gelditzeko arriskuaren aurrean, iruditzen zait, pandemia baten gaude, konfinatzera behartzen gaitu, eta behar bada, gure joera hori da, ez da, geure buruan itxi eta ez mugitzea. Javier, zuek enpresa handi bat zarete, familia enpresa handi bat, herrialde askotan zaudete, munduko herrialde askotan. Ibilbide horrek beste krisialdi batzuk ezagutu ditu. Etxean sartu behar dugu? Tira, osasunaren ikuspegitik, bai, jarraibideak errespetatu behar ditugu, eta pertsonak babesteko inberreko egin beharko dugu. Hori lehentasuna da, ez da gaidarik, Hor ez dut uste kontua dela gelditzea. Iruditzen zait gure kasuan intentsitate jakin bat eutsi behar dugula, zure epeluzera, zure printzipioak eta ideiak mantendu behar dituzula. Eta etorkizuneko gaiei denbora bat dedikatu. Iruditzen zait etorkizunera begira pentsatu behar dugula, hor hezkuntza ere behar dugu. Ez bakarrik trebakuntza eta kompetentziak, baizik eta hor behar duguna da zailtasunek gain egiteko gaitasuna eduki behar dugu. Enpresen munduan hori ohikoa da. Eta beste gauza bada, espero ez duzu leku batetik krisialdi bat sortzea, noski. Lehen Inobaskeko lehendarekeriak esaten zigun, hau bilakaera bat da, azkartzen ari da gainera kanpoko golpe izugarri bategatik. Eta hor aldaketak ez dira izan ohikoak edo modu tradizionalean gertatuak, denok ari gara azeleratzen oso desberdina den testuinguru batera egokitu ahal izateko. Hemen aipatu da, behar bada orain gutako batzuk behintzat ari gara gozatzen, hau da, duela denbora bat ekipamenduan eta pertsonan inbertitu genuenari esker, eta IGG-an inbertitu zenari esker, asmatu genuen kasuetan behintzat. Eta horri esker, hor IGG hori balioan jarri izan dugu. Tamainua garrantzitsua da, enpresen kasuan egonkortasuna eskaintzen dizu, inbertitzeko gaitasuna ematen dizu, eta urte batean izandako salmenten mende egon ordez, hor gaitasun bat sortzen zaizu ezagutzaren esker, ekipamenduan, horri asko atera diezaiokezu gero momentu jakin batean, txispak ateratzen zaizki horri, balioa sortzeko. Eta hor, geldi ez da inoiz egon behar, inoiz ezin da enpresa geldi egon, ez da gelditzen. Gauza bat da, ez da gelditzen nahi duelako enpresa. Beste kontu bat da, urgentziak daudenean, urgentziei eman behar diezula arreta, bizirik iraun behar delako. Baina iruditzen zait oro hor, garrantzitsua dela
irizpide gisa edo kultura gisa iruditzen zait hor balioan jarri behar dugula berrikuntza, epe luzeko balioa sortzeko modu jasangarrian. Aitor, esan duzue Indian kontratu bat itxi duzuela modu telematikoan, han inoiz izan gabe. Esango zenuke zein posiziotan egongo zareten zuren lehiakideen aldean, oro har euskal enpresak? Hau da, hau pasatzen denean, hau bukatuko da noizbait. Zein posiziotan egongo dira? Tira, gure kasuari buruz hitz egin dezaket, gure sektoreari buruz, iruditzen zait posizio bat edukiko dugula, aurten plataforma teknologiko bat jarri dugu martxan gure sektorean, energia berriztagarrietan, eta iruditzen zait, horre marketing kanpaina bat egin dugu, azoka virtualak, ezin izan dugulako azoketara joan, eta hor marketing digitaleko sistema bat sortu dugu, LinkedIn, Instagram eta denak erabili ditugu. Industria sektorean etzen erreza, katalogo bat eramatea beti izan da errasagoa, zure makina saltzera joateko, ezta? Eta tira, iruditzen zait horrek merkatu kuota mantentzen lagunduko digula mundu mailan, gure kasuan hor kuota garrantzitsua izan dugu gure produktuan. Eta iruditzen zaigu mantendu egingo dugula. Aurtengo ahaleginari esker, produktu berriz aztertu dugu, telelanaren bitartez, horrek nola ez, arazoak egartzen ditu, Hau da, hor taldeak sortzeko, ezin da hor erraz parte hartu, ez dira ideia berriak hain erraz sortzen, ez da, taldeak ez du bilakaera hori erraz egiten modu telematikoan, baina iruditzen zaitu ongi lan egin dugula. Leire, Innobasqueren perspektiba horrekin, datozen 3 urteetarako zein izan behar da lehentasuna, zein, hau da, enpresek esaten deputen bezala, hau da, estrategikoa zer da bizirik iraun nahi baldi badugu. Guretzat lehentasuna gehibean inbertitzen jarraitzea da, eta lagunduz joatea, erakundei laguntzea gure ingurunean. Enpresa txikiei, baina ekosistema bateratuak sortzen laguntzeare bai, lehiatu alizateko Europan eta kolaboratu alizateko nazioartean eta Europan. Eskerrik asko, Cristina Uriarte, Leire Bilbao ere bai, eskerrik asko, Innobasqueko lehendakaria, Javier Ormazabal ere bai, Belatia taldeko presidente, Aitor Alapaunt ere bai, eta nire Aranguren, eskerrik asko idekoko presidentea. Plazera izan da, eskerrik asko zuen perspektibagatik eta zuen ikuspegia emateagatik. Espazio pribatuan eta publikoan kolaboratu eta berritu beharra argitu diguzuelako. Euskadin gainera gaur egun hasieratik, gaurko jardunaldiaren hasieran esan dugu oso une zaila direla eta eskerrik asko zuen ikuspegia eskaintzeagatik. Eskerrik asko.
Azken txanpara iritsi gara, Bruselan egon gara, baina orain Euskadira itzuliko gara, con nuestro siguiente invitado. Jakin behar dugu zer egingo duela Jaurlaritzak. Eta horretarako gurekin Iñigo Urkullu Renteria lehendakaria. Lehendakari, zurea da hitza. Aldu nagusi, sailburu eta herri agintari eta ordezkariok, unibertsitateetako errektore jaun andreok, Innobazkeren arduradun eta kideok, hemen berton zaudetenok eta baita telebistaz edo streaming bitartez jarraitzen duzuenok, egunon. Eta eskerrik asko zuen gonbidapenagatik. Argi dago COVID-19 eraginez, areagotu egiten dela berrikuntzaren beharra. Argi dago beraz, Innobazkeren beharra. Berrikuntza sustraditzeko eta bikaintasunaren eta nazioartekotzaren bidetik zuzentzeko. Euskal gizartearen ongizate maila gero eta altuago baten mesedetan jarri nahi dugu berrikuntza. Etapa berri honen hasieran, herri bezala dugun helburua gogoratu hasiko naiz. Euskadi berrikuntzan aitzindari diren Europako eskualdeen artean kokatzea. Bide honetan, gure konpromisoa da, zientzia, teknologia eta berrikuntza plan estrategiko berria onartzea. Honekin batera, unibertsitate ekosistematik garatutako bikaintasunezko ikerketa bultzatzea eta ikerketa zientifikoa indartzea nazioarteko zentruekin elkarlanean. Euskadi es hoy un espacio atractivo para la inversión. Gaur leku erakargarria da inbertsioarentzat. Erronka da aurrera egitea lurralde erakargarri gisa, ikerketarako, berrikuntzarako eta talenturako. Aurrera egin dugu. Euskadi oinarritu egiten da Europan berrikuntzariko onena duen herrialdeen artean, giza baliabideetan aitzindari gara, ikerketa sistemak ere bai eta baita ere inpaktua enpleguan. Guri dagokigu gure azpiegitura zientifiko-teknologikoak bultzatzea eta baita enpresarlokoak ere bai, eta baita ere ikerketa ekosistema bultzatzea berrikuntzan ere bai, 3 hamarkada hauetan egin da. Innobazke da erabakimenaren sinonimoa eta indarrak elkartzea helburu komun baten alde. Zuek zarete kooperazio pribatu publikoaren eredua erakundeen artean, unibertsitateen artean, zentro teknologikoen artean eta enpresen artean. Indarrak batuz bakarrik aurre egingo diegu transizio teknologikoaren erronkari, baita ere ekologiko energetikoa, digitala, osasun arlokoa eta demografikoa. Batez ere COVID garai honetan eskatu egiten baitu berrikuntza ezartzea bere maila guztietan, erronkari erantzun behar dugu bikaintasunetik eta nazioartekotzetik ere bai. Zentzu honetan, eskerrak eman nahi diot Roman Arjona jaunari, zientzia eta berrikuntzaren zuzendaritzatik eskaini dugun hitzegatik. Ikuspegi Europar hori esker, teknologia, berrikuntza, plan estrategiko berri bat ezarriko dugu Horizon 2030 arloan. Aldian, IG gastua ezarri nahi dugu Europako batez bestetik gora, eta Europa izan dadin berrikuntza poloa Europa mailan. Gainera, onditu egingo dugu 106 aurrekontu publikoak, eta 120 proiektu estrategiko bultzatuko ditugu garapen eta estrategia arloan. Gainera, Basque Cyber Security Center sortuko dugu, eta baita ere polo zibersegur
tasun bat sortu Euskadin. Gure konpromisoa da indartzea babes programak berrikuntza enpresarialen alde, batez ere bideratuta daudenak enpresa txiki eta ertainetan, industria arlokoak eta zerbitzu konexoenetan ere bai. 2000 enpresa nahi dugu eraldaketa digitalean sartzea eta berrikuntzan sartzea ere bai. Zentzu honetan eskerrak eman nahi dizkiet kasu praktikoen ekarpenei, gaur hemen aurkeztu direnak, baita ere eskerrak eman egin diren ekarpenak Innovar para avanzar arloan. Gainera, Innovaz azpimarratu nahi dut, aliantza publiko-pribatuak bultzatzen duelako eta lankidetza ere bai gu guztiontzat. Hau da eredua eta hau da bidea aurrera egiteko herrialde gisa. Zuen laguntzarekin, enpresa berrikuntza babesteko programak indartuko ditugu, bereziki enpresa txiki eta ertainen artean berrikuntza kultura sustatzeko. Ikerketa, garapena eta berrikuntza etorkizuneko giltza dira eta gure sedea da Euskadi berrikuntzarako leku erakargarria izatea. Innobazke osatzen duzuen erakunde, enpresa eta pertsona guztien laguntzarekin lortu egingo ditugu gure jomugak eta sedeak. Eskerrik asko. Eskerrik asko, lehendakari jauna. Bukatu baino lehen, eskerrik asko musikenera etorri zareten guztioi eta interneteko jarraitzaile guztioi. Esto ha sido Global Innovation Day. Izan da Global Innovation Day. Telebisibo. Telebista Euskarrian. Zaindu eta datorren urterarte. Eskerrik asko.